Udako bekario izateko proba bat. Yo no te entiendo. No, tranquilo, que ya sé que está llano. Te voy a hacer una prueba para un becario en Vilaweb. Joder. En verano, ¿eh? No en invierno, que los de invierno está más tiempo. Hoy se cumplen 8 años de un acto, de una circunstancia muy importante en la historia contemporánea de Cataluña. La historia política que fue un impulso muy importante para llegar a donde hemos llegado. ¿Qué sucedió hace 8 años en Cataluña? ¿Hoy? El día de hoy, sí. 13 de septiembre. Arraizamunt. Explícalo en catalán. Arratsaldeon. No, eso tengo que decir yo, eso digo yo después. Bona tarda a tots, moltes Arratsaldeon gràcies. guztioi, eskerrik asko. Siempre es un honor estar aquí a Berria, a casa Beti poza handia da hemen del egotea nostre berrian. germà gran. Gure anaiak Efectivament, fa handiaren 8 etxean. anys, avui, Izan no ere, ho orain recordava, dela però 8 m'ha fet urtez, no pensar. gogoratzen, baina Va gaur passar un 8 fenomen urte inesperat. fenomeno ezuikoa Una petita gertatu zen. població de 1.000 y algo habitants Miletapiko biztanleko herri txiki batean, va Arinztamonten, decidir erabaki convocar un zuten referendum popular bat konbokatzea, sobre la independencia de Cataluña. referendum herrikoi bat, Era un tema que no Kataluniako tenía independentziari per què buruzkoa. ser portada de Gai horrek diaris, ez perquè zuen era berez molt anecdòtic, una població molt titular petita, izateko molt petita. arrazoirik, herri txiki bat zelako, oso txikia. La torpesa de l'Estat espanyol Baina Estatu Espainolaren torpezia martxan jarri zen, el referèndum, batean debakatu egin zuten, fins i tot va aparèixer un autobús de la Falange falangeko autobus bat eta guzti agertu a zen. impedir el referèndum Ez daki oso egin nondik, referenduma galarazteko eta votants que hi havia, pues, 1.600 mila eta persones seiehun al poble, 1.200 o 1.300 pertsona edo van balin votar i van baziren votar independència. herrian, 1.300 pertsonak eman zuten Aquell dia botoa, va ser una gran eta sorpresa per independentziaren tots, aldeko no el botoa atera recordo zen. perfectament. Egun hori oso, gogoratzen dut. Zeren ulertu De lo que genuen, està passant, gertatzen ari den guzti honen oinarri edo giltza interesantenako bat. com a dret indiscutible, i la Erabakitze unilateralitat eskubidea com a da metode. ezin da zalantza jarri eta unilateralitatea edo bilateralitat, esperar a que bilateraliaten passi esperoan ezin da egon. un miracle que de repente Mirariaren alguna cosa, baten esperoan i ezin anem gara a egon. decidir, anem a no anem a Erabaki parlar de dezagun gu, decisió, sinó que anem ez a dugu hitz decidir. eginen erabakiari buruz, bezik eta erabaki eginen dugu. Eta nik uste dut hau izan zela Arinztamontek que va eman desencadenar zegoen el moviment de lezio consultes handia, populars, eta com els que horren tenim ondoren també aquí a Euskal Herria, halako que van arribar a fer, erreferendum herrikoi gehiago egin ziren, que hemen després desemboca en el 9N, gero ondoren mobilització ja azaroaren behatziko lehendaizko mobilizazio edo bozketa handi harretara aliatu zen, ez eta izan vinkulantea. Eta hori da urriaren batean Igualen gertatu izan den barruna, arratsaldeon, guztiaren ongi etorri. prehistoria ez. Martiro Galde Kultur Parkera, gaurko eta arratsaldeon baita ere internetez segitzen ari direnei. Izen Partal, Bilaueko zuzendaria, Bilauek izan zen Kataluniako aurreneko atari informatibo aurreneko digitala, aintzindari izan zen bere garaian, eta segitzen du oraindik aintzindari izaten, gaur arratsaldean, gaur eguerdian esplikatu digu Berriako redakzio arduradunei Bilauek paper deitzen duten azkeneko asmakizun, azken produktuak garai berrietara ez egokitzeko, baizik eta garai berriak aurre ikusteko, eta etorri baino lehenago aurreko zilitekena egiteko. Bera, kazetaria da arrazaz eta ia etniaz ere eta genetikaz ere bai, komunikabide askotan intzuen lan Bilauek sortu baino lehenago, telebizio espainola zen, izan zen Tiananmeneko plazan izan zen, guatzen zate irudiura, Txinako tankearen irudiura gare hartan zebilen,
Errepublika Baltikoetako independentzia prozesuak ere segitu zituen orduan laneako, eta gaur egun dudarik gabe iritzi ematen, eta konpromisoa erakusten, ez dakit ikono bat den, baina bai bentsat oso persona referenciala. Como he visto que hacías así, he entendido que me estabas entendiendo. Sí. Cuando he dicho República Baltikoak, Tiananmen... Ha ganado mucho de repente, sí. Bueno, te he presentado, porque como ya te conoces perfectamente, no te voy a traducir. Oso ondo. Aipatu du Garaiz-Amunen herri bozketa hori. Ura gertatu eta gaur bitarten zeintzu dira historia garaikidean izan diren 6-8 mugarri nagusi. Zeintzu dira horiek gabe ulertu ezin litekenak gaur gertatzen ere. ¿Cuáles son, después de Arindemun, los 6 o 7 hitos más importantes que explican la actual situación que está viviendo ahora Cataluña? Tantos internos de la propia Cataluña como exógenos, externos, provocados por el Estado. Bueno, jo crec que Arenys de Munt és, com he dit abans, l'inici de la unilateralitat. Izan zela unilateralitatearen hasiera, baina gainera linea bat markatzen du, ez? Un acte Zanera unilateral, Arenys de Muntekoa egintza unilaterala da, baina arau batzuk baditu. Un paper que juga l'alcalde... Alkateak paper bai jokatzen du, jutge de pau del poble, no es vota bake de qualsevol epaileak manera, ere sinó zerbait unes normes papera jokatzen de du, com votar. ez da dezimautan bozkatzen, de que beraz, s'ha de votar en serio bata ideia orokor bat, ez? y que se ha de respetar. Modu serio batean eman behar dela bozka, eta gainera, respetatu behar dela, ez da baietzaren aldeko prozesu bat, baizik eta prozesu demokratiko bat. Beraz, ezetzaren aldeko pertsonak ere garrantzitsuak dira. Som conscients de que la República Catalana será la República Konstiente gara, des del sí i des del Kataluniaren no. errepublika baietzaren eta ezetzaren aldekoek osatuko dutela denentzako errepublika bat izango dela, ez bakarrik parte batentzako. Beraz, hori da Arenys de Muntek erakusten dugun lehendabiziko gauza. Erreferendumen prozesua hasten da, Bartzelonara iritsi arte, Bartzelonan sorpresa handi bat eramaten dugu, zeren erreferendum hori baino lehenago, Urriaren 10-ean, dena pentsatzen zuten ea zer gertatzen zen Bartzelona, mendialdean bai, baina ea Bartzelonan zer eta Bartzelona masiboki baiezkoa erantzuten du, eta hori eta orduan pentsatzen zen, bueno, hau serio da. Momentu horretan alderdi politikoak saiatzen dira prozesu guztia instrumentalizatzen. Hi ha una mala relació, molt mala relació entre Eskerra harreman txarra dago Konvergentzia eta Eskerra Republikanaren artean. Eskerra irukoan dago, Konvergentzia oposizioan. 2012an, irailaren 12an, 2012ko irailaren 12an, zuetan topatu ginenan, lehendabiziko Asamblea Nazionalaren manifa handi bat lehertu zen, eta hortik aurrera ja, aurretik manifestazioetan normal egiten bali mazen oinez, orain hemendik aurrera ezingo da oinez zibili manifestazioetan, ez? Desbordatu zituen aurreikuspen guztiak, eta Kataluniako Asamblea Nazionala hor sortu zen, eta hori da beste oinarri handi bat, prozesuaren beste oinarri. Ez dago alderdi politikoetara binkulatuta, eta berak elkartzen du jende oso diferentea, bai independentzaren aldekoak eta baita demokraziaren aldekoak ere. Eta horrela, herri hau dena lehertzen hasten da, praka. Oinarrian, konsulta herrikoiak egiten zen jendeak osatzen dute asamblearen lehendabiziko nukleoak, eta asamblea hasten da pixkanak ibiltzen, eta exito handia izango du. Ez da ikusten alderdietara binkulatuta horregatik. De paso descansa Aroa Ugarte, que tiene la ingente tarea de traducir al euskera. Zergatik ANC-ek izan zuen arrakasta, zergatik loratu zen ANC, eta ez ordura arte Kataluniako independentismo minoritarioak saio asko inzitun batzeko, egiturak iteko, eta egon ziren saio asko, ez? Saio horiek porrotin zuten, izan gute bere arrazoia, eta batzuen zatik eta historikoak, baina badu momentu bat,
San Jordi, larun bata txalde bada, San Jordiko Palau San Jordin, egiten da asamblea hainezena, eta hori loratzen da. ¿Por qué sí florece la Asamblea Nacional y coge cuerpo y no los anteriores intentos que había habido de que hubiera plataformas por la independencia? Porque las ha habido previamente, seguramente habrá habido muchas cuchilladas por el camino y por eso lo florecen. ¿Por qué sí la Asamblea? ¿Por qué aquel sábado en San Jordi nosotros nos jugamos aquel día, me acuerdo, la primera página del diario Berria, ¿no? Te llamamos a ti, llamamos a más gente y nos dijeron, esta es la buena. Era como la sexta o la séptima vez que yo oía, esta es la buena, ¿no? Esta es la buena, y comentamos aquí, pues, vamos con la primera con esto. Guatzen ahí, ziriki genula titular nagusia eta foto. Metimos titular y foto. Se veía una foto de EFE que venía con bastante gente allí en la pelús, ¿no? ¿Por qué florece la Asamblea Nacional? ¿Qué circunstancias, qué humus hay, qué tierra abonada se da ya para que esto florezca? Jo crec que n'hi ha dos raons especials. Una primera té relació amb la lluita partidista. Com que l'Assemblea Nacional naix de les consultes populars demostren als militants dels partits, als militants de la base dels partits, que la unitat nacionalista és imprescindible. Sense unitat no hi ha victòria. És impossible. I per tant, en un moment en el que encara Esquerra Republicana i Convergència extremes, herri treballar junts, perquè hasten dira elkarrekin lanean, zeren kartela jartzera direnean, bai eskerrakoa bai konbertsiakoak daude, bai italdi bat egiten duenean, beraz, aihatzen da momentu bat, bi alderdik esaten duena, bueno, agian. Eta gainera, ondorio praktiko batzuk ere badaude. Erreferendum bakutzean, zuetan ni Mataronan ginen adibidez, ezta? Ambientea oso ona zen, ikaragarria zen, beraz, etzen bakarrik lanerako marko bat osatzearena, baizik eta horrek bere fruituak ematen ditu, ez? Pasatzen ari da. Beraz, hor oinarri handi bat dago, oso garrantzitsua. Eta badago, bigarren bat, el dia dels atemptats de Barcelona, els 2 dies, n'hi ha una foto preciosa. Bartzelonan bada argazki bat, emakume musulmanek atentatuetan manifa bat deitu zuten. Eta haietako lider batek emakume bat deitzen du eta sartzen denean sarkatu egiten dira, janegarra egiten dura eta oso momentu berezi izan zen, ez? Orduan argazki egin nuen, begiratu genen zeintzen emakume hori eta esan zuen emakume horrek esan zidan Maria Majo izena zuen. Emakume musulman hau 14 urterekin ailegatu zenean katalanik eta gaztelari jakin gabe emakume honenek irakatsi zion, partikularrak eman zizkion eta bar, bizi aldatu zion. Eta neska musulman gazte hau orain enpresateko ejekutiba bat zen. Eta Andre hau zen Joan Majoren arreba. Posizio independistera garatuz egin zuen ministroi baten arreba, ez? Eta honek Mataroko asambleako nagusitako zen, eta esan zidan. Ez dugu inoiz ulertu, hain zen 70.000 militante gala, baina 10 gauza diferente egiten dugula bakoitzak. Honek asko harritu ninduen. Ulertu nuen hori zela mugimenduaren indarretako bat. Zeren adibidez, irailaren 11an jende gazte asko izaten da Bartzelonan. Baina herrietara joaten zanerenean, ekitaldeak egitera dena jende helduz beteta egoten da, eta ez ez gertatu den, baina jende heldua prozesua. Jo crec que això significa que n'hi ha una generació en Catalunya suficientment honrada com per adonar-se'n de que la transició els va enganyar i suficientment valenta com per dir jo no me'n vaig sense arreglar-ho. Konpondu gabe, aldegin nahi ez... Terrible a l'ANC. Tota la gent de l'ANC, tots, del primer a l'últim, han fet 1000 batalles, han fet
i la gent els coneix, són gent en credibilitat. Crec que seria... Itzuli gaitezen lehen aipatu ditzudan, zazpi zortzi muga horietara, volvamos a los 7, 8 hitos, has mencionado el NC, danos más pistas para entender. ¿Qué otros hitos? Després comença el període d'acostament polític. És a dir, des de la base s'estira. La base estira cap a dalt. I Convergència i Esquerra, sobretot, la CUP vindrà una mica més tard, comencen a pensar... Aldera batuko da, azten dira pentsatzen, zerbait egin beharko dugu, ez? Eta lehendabiziko Masen gobernu dago, Eskerrak parlamentuko akordio bat sinatzen du, azarren bederatzeko konsulta egiteko, baina hori lehendabiziko pausua gaurti behiratuta, oso hasierako pausua da, baina konfiantza bat sortzen da bi alderdien handien artean. Eta gertatzen dena da, asamblea gero eta gehiago tiratzen duela, eta irailaren 11 bakoitzean, gertatu da keinu politiko bat. Azarren batzia ez litzateke gertatu izan, ez gertatu izan irailaren 11ko mobilizazio bakoitzak eskatzen du pauso politiko berri bat. Egiten duten presioa, herriak egiten duten presioa, izugarria da. Eta hor dago klabe bat. Baina bada beste gauza bat ere, alderdi politikoek, pixkanaka oso mantso, nik uste hor urte bat edo bigalduz direla, hasten dira pixka bat herriari obeditzen. Momentu batean jendeak asko eztabaidatzen zuen eta oso tipikoa zen politikoen kontra, eta gaur egun oso harro gaude gure klase politikoaz, eta zeren oso gauza zail egin dute, da herriari entzutea, eta herriaren aldarrikapena halako bide legal eta instituzional batean jartzea. Eta gaur egun ikusten duzunean Puigdemont, Junqueras eta barre ikusten dituzunean, harrotasuna sentitzen dugu. Eta gero bada beste bat eta azkena elementua, eta da gutxien ikusten dena, eta da alderdi intelektuala. Batez ere Carles Viver Pisuñarrek lideratzen duen taldea, hasi zen liburu zuria bezala, eta orain 1600 horriko liburu bat egin zuen, eta dena aztertzen da. Errepublikarantz nola joan, pentsamendu hori erantzun guztiak ematen dizke, ez alderdi politiko hori parlamentuan izan gana, bezik eta oinarria egitura, eta berak egiten du tesi hau, ez, legearen legea. Ez da ausketarik egongo, baizik eta lehen guazten pasatu zena, ez, lege bat aprobatu, ez dago austurarik, lege berri bat onartzen da, lehen guazten gertatu zena, 2012-13 idatzita dagoeneko, beraz, 4 urte igaro dira, orduan idatzitakoa posible egiteko, baina, oso garrantzitsua da, bestela, ez balin badakizu norazoa zen, oso zaila da. Itzaiten izan Consell Nacional de la Transició, Mazazpi inbezortzia ditu, horiek Katalunia berriaren liburu zuria edo idazten dutez. Eso se escribe en el libro blanco de la nueva Cataluña, serían internet, finanzas, cómo se paga la deuda, relaciones internacionales, todas estas cuestiones tienen cada uno sus expertos y lo hacen. Ese libro blanco es la base de lo que luego va a ser modelo no digo el modelo tampoco social ni modelo económico, no me refiero, si me refiero más, es posible una Cataluña independiente y viable por esto, porque las cosas se hacen así, internet se consigue así se consiguen las finanzas, así se paga la deuda, así. Yo creo que soc, en compañía de Carles Viver la única persona... Pisuñarronaren aldean, naizelen ginen pertsona bakarra hori irakurri duena. Sí, no, es un top jurista. Claro, yo me lo llegí, goi mailako epaile bat, nik irakurri dut, azpimarratu dut, horatzen ez behin
pantanetako urari buruzko herrialde batean loartu nuela pentsatu nuen, bueno, hau ja ez da beharrezkoa, goizeko iruretan. Hau jakin barrik ez dut. Ez liburua lortu ezakezu interneten, libre blank idatzita, gaina badago espainolez, frantzesez. Bueno, n'hi ha alguns... No, n'hi ha capítols poc... Bueno, badaude kapitulo... erakargarrik ez diren kapitulo batzuk eta beste batzuk oso interesgarriak. Beraiek egiten dutena da, alde batetik... posible dela demostratu, oso ariketa simplea, 2013ko presupuestoa Generalitatean presupuestoa hartu eta simulazio bat egin nola izango litzatekeen presupuesto estatu bat izango bagenu, beraz zergen bidez jasotako sarrera guztiak eta gastu guztiak eta zifrak ikaragarriak dira, irabaziak ikaragarriak dira, baina hori ongi egin egon behar da, egon behar du jende bat hori profesionalki eta zalantzari gabe ongi egin behar dutenak, beraiek oso ongi definitzen duten nola den pasua, nola eman behar den pausa, erabakitzeko eskubidearen kontzeptua definitzen dute, autodeterminazio eskubidearen desberdina dena pixka batean, definitzen dute baita ere legearen aldetiko argumentazio guztia, adibidez, errepublika proklamatzen denean, aldarrikatzen denean, azaltzen dute zeinek zein izango da arduraduna, Europako Kontseilua eta beraz, estatua jartzen dute paperean, eta hori oso gida ona da, ez da perfektua, baina ikaragarria da, orain zuk zerbait egin behar zuenean, ez orain desplegatu da atzerriko ministerioa, atzerri kontuetako ministerioa, eta hori egin da, ja idatzita dago lako dena. Ez da bai bat zegoenean, parlamentuak badakizue bilege garantzitsu aprobatu dituela erreferendum lega bat, azteazkenean eta ostegunean Errepublikaren fundazioko legea izen horrek dena esaten du ja. Bilege hauek sekretuan eramanera zeren estatuaren errepresioak ekiditen zuen funtzionamentu normala parlamentuarena. Orduan, diskutitzen zenean nola izango zen legea, zuk ikusi duzu galdetzen zidaten eta nik ez dut ikusi, baina liburu potolan hortxe dago. Hor dena zaluta dago, ez dago sorpresarik, dena idatzita dago hor, beraz alde batetik herriaren oinarria politikoek jarraitzen diote eta gero gainea horrelako egituratzeko ahalmen hau horiek dira 3 zutabe nagusiak. Eta gero, gainera, Espainiak inoiz ez du faliatzen ez, Espainiak beti laguntzen dugu. Nola zitzen da, hemen Euskal Herriako baliodun galderat, nola zitzen da independentismoa 2020-tik, zuk kontatzen duzu oso anekdota politia deitu zizunean, Puigdemontek deitu zizunean El Punten lan eiteko, zerratik eta deitu zizunez, gero, esplikatu zuzuke, hori. Nola hunditzen da 2020-tik 2040, ze faktore ematen diren, eta nondik elikatzen da hazkunde hori, nondik dator jendea. Nola pasatzen da autonomismo batetik dago zubi txiki bat, erabakitzeko eskubidea, eta berehala pasatzen da independentzia, erabakitzeko eskubidea transiziorako eslogan bada, mezu bada, eta gero pasatzen da berehala independizmo izatean ikaskotan aipatzen dut, 2010ko uztailaren 10ko manifestazioa, Tribunal Konstituzionalaren murrizketen kontra, retallada horien kontra, intzen manifestazio handi bate Barcelonan. Manifestazio hori zen retalladan kontrako, murrizketen kontrako manifestazio bat, eta bihurtu zen independentismoaren aldeko manifestazio handia. Hori da 2010ko uztailaren 10, ¿no? 10 de julio del 2010 se produce una manifestación en Barcelona, que es en contra de los recortes del estatuto, y yo siempre cuento la anécdota que entra Artur Mas al Majestic a tomar un café, el protocolo ese antes de la Mani, le acompañaba Íñigo Urkullu entonces, cuando era presidente del EBB, entra de autonomista al Majestic, porque la manifestación era una manifestación para mantener todavía la autonomía, pero sin retalladas, y ve una manifestación que en vez de gritar autonomía o
Tribunal Constitucional déjanos en paz, no grita más que independentismo masiva en toda la administración, ¿no? ¿Qué sucede para que ese autonomismo en un café, en la que entras al maíz, te que tomar un café y sales, no es que salgas de independentista, pero te obligan a ser independentista? ¿Qué fenómeno se da? Y cómo, sobre todo, como si un vasco te preguntara, oye, aquí andamos en el 20 y pico, 30 y pico, ¿qué vectores hay que poner en marcha para que se suba eso al 45, 50, 55? Bueno, aquí esan dik ez fundamental. Bueno, hemen badago gozagarra da Espainiaren erreakzioa oso garrantzitsua da, hain absurdoa, non provokatzen duen independentismoaren gorakada. Hau da, Artur Mas autonomista moduan sartzen da, eta independentista bezala ateratzen da, baina joaten da, baina saiatzen da reforma fiskal bat lortzen, euskaldunak bezala. Ez da, independentza lortzere baten, eta engainatzen dute, eta ez diote zer ematen. Eta egoera oso zaila da, hemen azaltzea zer den trenek ez funtzionatzea dena desastre bada, aeroportuak kaosa da, zen zuek baduzue botere ekonomiko bat, Kataluniak ez duena, beraz Katalunian estatuak txiki egiten gaituen sentsazio oso altua da. Hirugarren bide horren gai horren enpresari batzu saiatzen dira hirugarren bide bat sortzen, ez? Independentismoa eta Espainiaren artean hirugarren bide bat. Baina azkenean, independentista bihurtzen dira, edo etxera baten dira, zeren frontoi baten kontra jotzea bezala da, ezinezkoa da. Atzerriko gazetari azaltzete denak harrituta gelditzen dira, ez? Artur Mas joaten da 50 proposamenekin, orain dela 6 urte. 50 proposamen. Tartean, Renfe konpondu, baita hizkuntzari buruzko kontuak, 50 proposamen. 6 urtean, Espainiak ez du batez bakarrik hitz egin nahi izan. Ez da bat ere. Pero les 49 previes, qualsevol govern del planeta... 50 zen referenduma, baina beste 49ak zein Europako herrialdek negoziatuko lituzke. Frantzia adibidez, ezagutzen dugu ez, bai katalaneko euskaldunek baditugu herrikideak Frantzian bizitzen, baina Korsikan adibidez, soberanistek hauteskundeak egiten dituztenean, Hogeita marraltan bildu dira eta instituzioak aldatu dituzte soberanismoaren zat egokiago izango litzaketakena lortzeko, independentismoaren gorakada ekiditeko. Katalunian adibidez, trena konpondu eta milion batzuk eman, eta bat eta beste jetxiko da 100%, eta esaten baduzu Katalana ere Europan izan daitekela ofiziala, bueno, jetxiko da pixka bat, eta 51 proposamanetatik erreferendumarena bakarri balima da ezezkoa 30% jetxiko litzateke independentismoa, baina hori egiteko ezintasuna daukate, ezin dute, ezinezkoa da, beraz, hemen badago oso klabe importantea ez, bihurtzen dute kontua harako harrotasun kontu bat bezala ez, nik uste dut, alde batetik dela, Madrilen beti pentsatu dutelako, bueno, zela, hau trampa bat bezala zela ez, sufle moduko bat ez, hace suflea ez da jesten, aparra ez da jeste. És el problema que es troben ara, és a dir, ara... Hori da, gaur egun topatzen duten arazoa ez. Orain ikusten dute, baietz, egingo dugula, eta orain beldurtu egiten dira. Baina, 10 urte eduki dute, suflea bihazteko eta ez dute hori egin. Munduko zen gobernantek dauka horrelako krisi, horrelako tamainako krisi bat, eta inongo kontzesiorik ez egin hori izugarria da. La diskussió sobre que n'hi ha un problema polític a Catalunya, és que això no ho pot discutir. Katalunia arazo politikoa dagoela, hori inorrek ezin du zalantzan jarri, hori hemen badago arazo politikoa, bai hori evidentea da.
eta ez egitea ezer hori konpontzeko, ez da proposamen bat ere edo eskakizun bati ere kausorik egitea hori garrantzitsua da. Zer gertatu da, orain dela 3 urte, mugimenduaren 20% konformatuko litzekela zerbaitekin oraina ez. Oraina hurrengo astean Rajoy etorri eta esango balu etorri aeroportua, esango ez, neri ze esaten didazu. Nik uste dut, Espainiaren jarrera oso garrantzitsua izan dela. La relación entre el País Vasco y Navarra... Nik uste dut, Nafarroa eta EAEren arteko eta erek Madrilekin duten harremana beste diferentzia bat dago, ez? Kataluniaren kasuan imposiblea da, ezinezkoa da. Hemen badago maniobratzeko margen txiki batan, ez? Ze garrantzia dauka Katalunia kasuan azkunde horretan, independentizmoaren azkundean, neo-independentista asko dago Katalunian. Sekulan bere burua independentzian ikusten ez zuen jendea, ez? Baina bai jendea katalanista zena, katalanismo linguistiko bateko praktikatzaileak, beti katalana hitz egiten zutenak, katalanismo kultural batekoa, identitariera, baina, katalanismoan zion, ez? Ze garrantzia dauka transizio hori emateko katalanismo politikotik independentismora, katalanismo linguistikotik, ze garrantzia dauka hizkuntzak, hizkuntzaren transversalitateak, katalan hizkuntzaren transversalitateak eta kulturarenak. En esa transición del catalanismo independentista político, mejor dicho, del cultural y lingüístico, ¿no? Que es muy transversal. ¿Cómo se da el efecto ese de que sea un puente tan corto que la lengua posibilite que los que nunca han pensado que iban a ser independentistas sean independentistas de facto, ¿no? O sea, que los que se confestaban en una práctica catalana y sobre todo la transversalidad de la lengua que no marca, ¿no? Aquí la lengua todavía sigue marcando una diferencia. Tú y es todavía gente hablar euskera y puedes decir, bueno, pues puedes situarla más o menos en alguna esfera política, ¿no? Allí en catalán, oyes a alguien hablando catalán y no necesariamente tiene que ser independentista, puede ser un militante del Partido Popular hablando un concejal del Partido Popular hablando con sus niños. Y al revés. Sí. Entonces, ¿qué efecto juega o hasta cuánto favorece la transversalidad de la lengua, por ejemplo, del uso de la lengua? Que en muchos pueblos los concejales del Partido Popular en los plenos siempre parlen catalán. Jo crec que és important. És evident que... Amerikoa da, euskararekin dagoen arazoa dela, ezin dela euskara pixka baiakin edo lertu edo dakizu. Katalanarekin berriz errazagoa da, hizkuntza latinar bat hitz egiten moduzu, pixkanaka ulertuko duzu eta berriz da hain zaila. Badaude bi kontzeptu jokoan sartzen direnak hemen. Lehendabizikoa da, Arenys de Munt ez geroztik, asko azpimarratzen dela, independentzia prozesua zibila dela eta ez nazionala edo etnikoa. Prozesu demokratikoa da, demokrazia ariketa bat, eta ez da identifikatzen edo saiatzen dira identifikatzen batez ere nazionalismo etnikoarekin, ez? Eta hori hasieran ni bezalako pertsonai, kostatzen zitzaigun ulertzea eta azkenean oso islada argia izan du, ez? Bada, zeok egindako azterketa oso on bat eta garletzen du referendumari buruz. Baiezkoaren hautesleen artean bakarrik 15% ematen du argumentu nazionalista bat edo, ez? Katalana naizelako eta bar. Argumentu guztiak praktikoak dira. Estatu bat behar dugulako konpetitzeko, Europan ez dakiz zer egiteko, bestea argumentu nazionalista 15% bakarrik erabiltzen dute. Eta ezezkoen aldeko, ezezko erantzunen artean berriz 75% erabiltzen du argumentu nazionalista, ez? Beraz, baiezkoen artean argumentu praktikoak irazten du gaur egun, Katalunian independentzia ez defentsatzea, nazionalismo espainolak defenditzen du. Eta independentzia defenditu berriz, normaltasun guzitik egiten da, hori baita, eta politiko hori oso garrantzitsua da. Eta da, hizkuntza ez dela izango elementu zentral bat, eta adibidez horre agertu zen independentismoa azteleraz, hemen normala zen, baina han ez, han
leheno etzen hori gertatzen eta gaur egun, Gabriel Rufián, adibidez, horren emblema da, ez? Eta oso bide hau gertatzea. Baina ideia hau, hizkuntza ez dela garrantzitsua, horrek haimentzen ditzu toki askotan sartzea, ez? Batez ere Bartzelona hiriaren inguruan, baina prezio bat ere badu, hizkuntzak importantzia galtzen duela, eta Republikan ikustu dut adibidez, arazo bat izango dela honekin. Hizkuntza ez da izango uste guen hori. Baina, bueno, Rajoyek esaten duenean, Rualiasi bai katalana eta bai gaztelera hitz egiten dutenak zigortzen ditu, eta beraz alde eta demokratiboko bat ezela irekitzen denean, ez nazionalista bezala, aldeketako trenean doan pertsona honek, erderaz hitz egin da ere oso gaizki doanez, oso errez gehitzen da. Inork ez du beraren kontra egiten, ez? Junkerasek asko erabiltzen duen kontzeptu bat bada, eta hasieran txoke bat sumatzen da, baina gero espainola izaten jarretzeko modurik onena da errepublika irabaztea. Guk utziko dizu espainola izaten, nahi duzun bezala, eta horrek konfiantza bat sortu du. Gaur egun, adibidez, Bartzelona inguruko zeratan, inguruko hirietan, Telecinco Antena 3 talakoak gehiago ikusten dira, ez? Baina jende batzuk ezkatuta zegoen, ze mezua hilabatzen zaio metropolitanako hauteslei, eta orain ohartu dira, alrebez dela, Espainiako telebistek erakusten duten mezu apokaliptiko hau, mezu honek ez du eragitzen beldurra bezik, eta eragiten du barrea, beraz, zeren beraiek ateratzen da kalera, eta ikusten dute ez dela alako ezer gertatzen violentziaz eta barritz egiten dutenean telebista espainoletan, eta pertsona hori jesten da bote bat hartzera igandean ikusten du, eta esaten du, bueno, baina Telecinco hauek erotuta da, zertaz hitz egiten dute, ez? Hor badago konplexutasun bat, ez? Interesa daukat zurekin analizatzeko nola honden transizio bat, lehen aipatu den katalanismo hortatik, esateko PSC inguruan, eta baita ere garaibeteko PSUkeko jendeak gero iniziatiban da ibili direnak, guk ezautzen ditugunak, eta sekulan izan ez direnak independistak, baina oso katalanistak izan direnak, baina ez dire izan sekulan independistak, eta pasadienak izateraz, ez? Maragalen talde osoa gaur ez dago PSC, dago gaur independentismoan, ez? Eta gaur PSC-en gelditu direnak dira, hemen transizio hori ez du ikusten, hemen ez dugu inor visualizatzen inguru politiko horietan epe labur baten pasalitekena independista izatera, ez? Estaba comentando que compartamos gente que tú y yo conocemos, que ha estado sobre todo que estaba en el PSUV, que eran gente de la Liga Comunista y que andaba siempre en la izquierda federalista, por decirlo de alguna manera, que esa gente, mucha gente se ha hecho independista en 4 o 5 años. Es cierto que esa gente tiene una práctica muy catalanista y parlaban siempre catalán, ¿no? Y el caso del PSC, donde todo el grupo de Maragall, toda la sociología de Maragall está fuera del PSC, o está su hermano Ernest Maragall está de eurodiputado en Bruselas, y tenéis un conseller de Sanidad que era uno de los secretarios de Maragall, ¿no? ¿Cómo se pasa de ser secretario de Maragall o sea, ¿qué transformación se da, qué evolución se da en toda esa gente que estuvo también en el PSUV, que estuvo en la Liga Comunista, que han hablado siempre catalán y además son independentistas? Yo creo que aquí el papel de Pascual Maragall papera oso garrantzitsua izan zela. Pascual Maragall, que no esté activo en este proceso, ¿no? Qué pena que esté ahí, porque nos íbamos a divertir bastante. Sí, es una gran pena. Bai, pena handia da, bai. Claro, el presidente Maragall... Eski bai, Maragall lehendakariak, presidentak, nik beti esan nuen zela azken espainolista, ez? Espainolista modu noblean esan da, nik uste dut Espainiaren modelu konkretu baten ideia hori, herri libreen penintxula hori ideia noble bat da, baina arazo bakarra da ez dela erreala, ez duela zentzurik.
Pascual Maragalik inisten zuen ideia honetan, Espainia pluralaren ideia batean. Pentsa ezagun orain, gare baten egin zirela gauza batzuk gaur egun ezinezkoak izango liratekenak. Goratzen duzue, Juan Carlosek Joko Olimpikoen inaugazioan sartu zela segadorsen doinuarekin eta hauts ofizialek esan zuen erregea sartu da Kataluniako himno nazionalaren soinuarekin. Hori gaur egun imposiblea da, zinezkoa da. Maragall mentalitatean bai ez, zergatik ez. Maragall pentsatzen zuen hori posizela, bere biografiak zer erakusten du hori imposiblea dela, eta berak lehenengo pertsonan bizitzen du. Berak erabakitzen duenean estatutua egitea, lehendaizeko artikulua, Katalunia nazio bata. Eta hori zinazaguntzen jarri, eta Madrilera llegatzen denean, eta eztabaidatzen hasten direnean, eta usten dietenean ideia hori, bera pertsonalki delitzen da, baina harrituta, baina hau nola jarri dezakezu zalantzen hau. En el moment en que sektore sozialista guzti hau, el sector españolista, diguem, gainera, sektore españolista modu oso zikinean jokatzen ari denean Maragallekin, oso gaizki portatzen dira gainera bere osasunaren zontzuen, ez? Politikoki ere bai, asarretzen da Maragalle. Eta orduan, hasten da independentismora mugitzen. Eta nik uste dut, hau dela independentismo zibiloarekin, ez etnikoarekin oso erakarrita sentitzen den gizartaren zatia, ez? Ez gara nazio bat, baizik eta gara gizarte bat erabaki nahi duena, ez? Ez nazioaren kontzeptua, baizik eta olako kontzeptu praktiko bat, komunitate politiko batena, ez? Eta jende horrentzat oso komodoa da. Lo que es difícil, molt difícil, oso zaila dena da, Artur Masek murrizketak eta austeritatea, eta Artur Mas oso aktore garrantzitsua da, baina Artur Mas diferenta daude. Gaur egun ere garrantzitsua da, baina motxila bat dauka, ez? Austeritate politikak, edo horrek oso zaila egiten zuen harremana. Beraz, iraileko eta zazpiko hauteskundeak izaten direnean, bera presidente izan, edo ez, eta hori oso zaila da. Eta ondoren, Puigdemont agertzen denean, jende hori oso sentitzen da, zeren ez dute arazo kontzientzia politiko aldetik arazorik. Eta beste batetik, Madrilen degradatzen da asuntoa, ez? Orain dela urte artikulu bat idatzi nuen, Bere Navarrok nire kontrago prentsa horreko bat adena egin zuen, nire beri bat izan zen. Artikulu horretan esaten zuen, zergatik PSC fasismoaren aldera lerratzen da. Eta esan nuen, PSCek gertatzen ari den honen kontra, erabakitzen badu aldatera begiratu eta Espainia defendatza bukatuko du PPrekin. PPrekin batera, eta bukatuko du ideologia espainolistarekin, eta ideologia espainolista fascista da. Ez zaigu gustatzen edo bai, baina Espainiak ez zen izan du inoiz eraiki, historian zehar, ideologia nazionalista progresista bat ez zen du. Eta orain hainbeste mende badaramatzagu, segurazki da ez zen duelako existitu. Eta beraz, zu espainolismora hurbiltzen bazara, fasismoan bukatuko duzu. Una botan asko esaten ez, zuk hori dagoeneko esan zuen duela 3 urte. Niri, pena handia ematen den, hauko nuke ala ez izatea. Baina realitatea ara da. Izeta, Coscubiela, Iniciativa per Catalunya, horre Pepek txalotzen, nik nire hori gertatuko alitzen, pesatuko nuke hemen zerbait gazki egin dut. Pepek txalo egiten badut. Pensatzen nahiko da, ez dut galdetu behar
erreferenduma izango den ez den izango. Beraz, banuzkan galdera gehiago iragan hurbil horri buruz hitzetu, baina hitzen dezagun gaurko az. La gente estará pensando, dirige un periódico y todavía no le ha preguntado sobre si se va a votar o no se va a votar, ¿no? Vemos que se está calentando mucho el ambiente. Tenemos ya hoy un apercibimiento a los 700 alcaldes para que vayan a declarar a la Fiscalía y si no a los Mossos para que se los lleven a declarar. Vamos a empezar por la pregunta final y luego llegaremos. ¿Cómo visualizas el 1 de octubre? ¿Lo visualizas en los centros habituales de votación, la gente votando? No, pero se votará en algunos y en otros no. Se votará en la Plaza del Pueblo, en la Jaima, o habrá listas, no habrá listas. ¿Se permitirá o no se permitirá votar? ¿Habrá violencia relativa, violencia dura? ¿Qué foto ves? No la que quisieras ver, sino la que crees que pueda suceder. Bueno, claro, la bola de cristal... Kristalezko bolari oso zaila da ez, orduro gauzak aldatzen ari dira, goizean gauza beruen, arratsaldean beste bat oso zaila da ez. Yo diría... Nik esan denuke... Fins a l'1 de novembre, fins a l'1 d'octubre... Beren bat arte nik oso argi ikusten dut. Botazio bat izango da, masibo izango da, ikusi beharko da ze partizipazio ematen den, parte hartzea zenbatekoa den, baina, bozketa masibo izango da, ez da izango azaroaren bederatzeko bezala, asko handiago izango da, eta normaltasunez emango da bozka. Paperetak, urnak dena. Zergatik, nik uste dut galdera ez dela ea bozketa izanen ote den. Galdera nola ekidingo dute. A Catalunya ara n'hi ha una situació de normalitat. Katalunian orain normaltasun egoera dago kanpaina, hauteskunde kanpaina bat martxan, eta edozein kasutan ekidin nahi duenak erabaki beharko du zer egin behar duen ekiditeko. Eta egoera honetan oso erabaki zailak hartu beharko ditu. Eta horrizte egiten badu ezingo du atzera egin. Dena dakigu adibidez atentatuen orduan, Soraya Saezek jarri nahi zuen ejertzituak alan, eta Rajoyek esan zuen ezetz, bazekielako segun zein argazki barrazileak urnak erretiratzen, autoestontziak erretiratzen, hori ezin dutela egin ez. Beraz, arraza ez dutela indarrik gelditzeko. Rajoyek konstituzionalaren aldeko apostu egin zuen, ez? Rajoyen apostua zen, kohertzioa banaka ikutzen joatea eta konstituzioak inhabilitatzea. Sorpresa handia izan zen, adibidez, 155. Artikulua. Garroso argi esaten genuen, ezin da aplikatu azkenean, ezin da aplikatu. Berak konstituzionalaren alde jokatu zuen Rajoyek. Joan den asteko asteazkenean, referendumaren legea onartu zenean, legea aurkeztu zen momentuan, ministroen kontseiluak eskatzen zuen estatu kontseilu bat eta konstituzionalak inhabilitazio espresenren arabera Forcadell inhabilitatu eta bozketa ekidin behartzen, baina ze gertatu zen konstituzionaleko epaileak ez zirela osartu hori egitera. Eta beraz, Rajoyek gelditu da armari gabe, botazioa egin zen parlamentuan eta publikatu egin zen legea gainera lezkari ofizialan. Zautzen duen ditu denek azaltzen digate, Rajoy oso gai honekin, lezkari ofizialan gauzak azaltzerekin oso obsesionatuta dagoela, eta orain bera obsesionatuta dago publikatzeko anulazioaz. Absolutamente fundamental, una legalitat diferent. Baina referendumen legeak sortu duena da legalitate ezberdin bat, ez? Bigarren artikuluak dio Kataluniako parlamentuak aldarrikatzen duela lege hau mailaz gorago dagoela beste edozein lege baino. Espainiatik letorkoen edozein lege baino, beraz, bi legalitate daude. Badaukagu, Espainiako legalitatea esaten duena, legea ilegala dena, eta gero daukagu, Kataluniako legalitatea esaten duena, legalitate espainola dagoeneko ez duela balio.
Eta mentxago da orain bertan. Zertatzen da, gaur adibidez, Katalunia osoan agertu dira botatzeko, bozkamateko kartelak. Bihar hasten da hauteskunde kanpaina. Konstituzionalak, alkateak, poliziak eta denak abisatu ditu esanez, ekidin behar dela. Bihar Puigdemont eta Junquerasek Tarragonako zezen plazan hitz egingo dute, inaugurazio mitinean, 10.000 pertsonekin, beraz, mitin hau aurrera joaten bada, Espainia zer mamu bat bezala izango da. Gauzatzuk esaten ari da, baina ez dira errelak dagoeneko gauzauek. Beraz, dagoeneko sartzen gara egitateen edo egitateen momentuan, eta hemen oso borroka latza dago, ez? Hasi dira funtzionarioak mosoak eta barre seinalatzen, kartzelazio horrez hitz egiten, gaur esan dute, 780 alkatek deklaratu behar dutela. Eta espetxera jateko mehatxupean, gaina 700 alkate hau erokeri bada. El BOE ha publicat 1.000 funcionarios. BOEk 1.000 funtzionarioen izenak argitaratu dituzten. Denak kartzelan sartuko dituzten, ni aldizkari baten zuzendaria naiz, eta erreferendumaren aldeko anuntzioa jartzen dugu. Aiaratzen bazait horrelako abisu bat, ez diot kasurik eginen, zeren gure legalitateak esaten du, ez dut konstituzionalen legalitatea onartuko, zenbat sartuko dituzte kartzelan, 20.000, 30.000? Gainera, momentu hauetan, esango dutana berbada arraro da, baina badira 50.000 pertsona kartzelara joateko prest daudena, problemari gabe, beraz. Hori ezinezkoa da, ez dut hori egin gainera, kartzelara eramatea jendeak, referendum bat egin izateatik, hori dena Europan nazaldu behar da. Desberdintasun aldeak alde insumisokin gertatu zena. Puede suceder algo parecido a lo que sucedió con los insumisos, que los primeros 50 van a prisión, pero luego al final cambian el modelo de ejército. Claro, el problema es que tienen 2 semanas. Arazoa da, 2 aste bakarrik dituztela. Espainiaren hankasartzerik handiena izan da, ez dutela sinistu agorratuko zanik. Orain 2 aste besterik ez dute. Orain pasatzen den ordu bakoitzeko guretzako garaipen txiki bat da. El director de TV3 TV3eko zuzenariari prohibitu diote anuntzioa ematea. Baina anuntzioa emititzen da, ordu bakoitzeko sobirania irabazten ari gara, eta horrela urriaren lehena arte. Eta bero, prozesua oso transparentea da. Errepublikaren legea oso argia da. Esaten du, erreferenduman ezezkoak irabazten badu, hauteskunde autonomikoak. Eta baizkoak irabazten badu, egunetan errepublikaren aldarrikapena. Això ja és una altra pel·lícula. Beraz, hori beste pelikula bat da. Ho aclare perquè no es confonguen. Argituko dut ez konfunditzeko. Hilaren baten gauean, izango dira emaitza provisionalak. Beraz, hauteskundetako sindikaturak 3 eta 14 egun bitartean dauzka, alegazioak, arazok eta bar, argitzeko. Eta bukarako, beraz, baizkoak irabaziko balu, denak esprogun bezala, 5 eta 16 artean aldarrikatuko litzateke errepublika. Eta hor sartuko ginateke Espainiarentzat eta Europarentzako lurralde ezagun batean, baina atzera bueltarik ez dago, hemendik ez gara autonomiara bueltatuko. Eri orain sistema didate, sistema federal bat, bueno, zertarako. Bal zerrian ikusi genuena, larun bat aguizian joan ziren guaratzilak, joan ziren papeleten bila aldizkari batera. Jendearen reakzio natural hori pensatu gabeziona, manifestazio bat antolatuta jendeak joaten da, baina bapatean, inork esperotzula saldu ziren guaratzilak, eta jendeak denbora gutxi erantzun zuen, joan ziren egoitzara, hautesontzi bat jarri zuten, eta gaina papeletakin bozkatzen ibilizien, ez? Esa reacción, lo que vimos otro día en Vals. Es un tráiler de la película que podemos ver el 1 de octubre, en la que la gente
yo no sé si la gente tiene urnas en casa, yo no tengo urnas en casa, pero a mí si me dicen, Marcelo, una urna, pues no tengo urnas en casa, ¿no? Y alguien tiene una urna en casa que la puso allí delante de la Guardia Civil, la gente se fue a votar y luego en el ambiente ese festivo muy característico de las celebraciones catalanas estos últimos años, ¿no? Festivos, alegres, vacilones. Eso es un tráiler de lo que tal vez podamos ver, sobre todo desde el punto de vista de la reacción popular, ¿no? Si va la Guardia Civil, esos 50.000 que comentamos rodean el ayuntamiento y allí no pasa la Guardia Civil. Pero es que es imposible, la Guardia Civil no tienen suficient força armada ez daukan nahiko indar armaturik referenduma galetzeko eta nazioarteko erridikulu bat izango litzateko 6.000 urna jarriko dira. Orain esaten dute Mossuek eramango dituzte eta udaltzaingoak, baina Mossuek ez dute hori egingo, Beraz, orain bereiek ari da krisi bat provokatu nahian, ez? Mossu eta gobernuaren artean, baina hemen ez da krisirik izango. Eta beraz, Guardia Zibila sortu beharko da, ez daukate nahiko Guardia Zibilik. Eta gainera, ez da sartu eta urna eraman, baizik eta jendez beteta gongo da dena. Eta gaina hori gertatzen bada, igual irabazita izango dugu, nori inporta zaio emaitzaia, garaipena izango litzateke. Ez, nire ikuste galdera dela, nola pentsatzen dute ekidetea, ez? Ez dute lortuko eta orain violentzia sortu nahi dute, ez? Beldurra eta violentzia. Parte hartuko duen jendea alik eta txikiena izateko. Badakite independentistek botoa emango dutela 40, 48, eta ezezkoaren aldeko 110 botoa emango balu, 100 litzateken eta Europak gaur egun dituen datuen arabera 165, 170, jazta hori nahikoa litzateke. Este es el resultado. Zoioan, zaitezke Europara esanez, hauxe da emaitza. Jazta, beraz, geltzen gauza bakarra da, tentsio handia sortzea, parte hartzea jesteko alduten guztia. Ezezkoak bozka ematera ez joateko, baina hor dago estrategia, herriaren estrategia, ez? Zeren, ezezkoaren aldeko zati handi batek, orain dela 10 urte esaten ari da, hau proiektu inklusio bat dela, eta jendeak sentitzen du deituta dagoela bozka ematera bateko. Parte hartzak daukan garrantzi horretan, ze paper jokatzen du, eta no ikusten duzu ze gertaliteke boden komun, kolau efektua, horiek dira segurazki porcentaje hori jo dezaketenak, ez? ¿Cómo es el papel que van a hacer al final Colau y toda la sociología de Podem, Común Podem, que son los que pueden aportar hasta un 10%, ese 10% que dices tú que podría aportar de participación, que os colocaría en una posición muy buena entre las diplomacias europeas con un 60% de participación. ¿Tú crees que al final esta gente terminará un porcentaje? Siempre se ha hablado que hay un 30% del voto de Colau que es un voto independentista y bueno, hay gente en su equipo que es netamente independentista, ¿eh? Conocemos a Jaume y esta gente que es muy independentista y está en su equipo de concejales, ¿no? ¿Crees que se juega una parte importante de la partida en la participación, se juega en ese sector Podemos, en Podem Común? Sí, pero no depende Colau. Uste Colauen araberako izango denek hau da. Irailaren 11an oso egora berezi izan zen. Komunek konzentrazio bat dituzten kantzanpen Colau eta Pablo Iglesiasekin. Beraz, goi mailako biak zen, baina frakaso ikaragarra izan zen, ez zegoen inor. Edo zein ekitaldi normal eta baina askoz jende gutxiago zuen. Beraz, frakaso bat izan zen. Eta horren ondoren, Colauek esan zuen, bueno, nik botoa emango dut pertsona bezala, ez alkate bezala, baina pertsona bezala, beraz, bera mugitzen hasten da, eta gaur, detaile bat izan du da, gaur oso garrantzitsua, gaur, Bartzelonako eskolak, konsortzio baten barnean daude, Generalitatea eta udaletxearen artekoak. Generalitatea dauka gehiengoa eta udaletxeak presidentzia, baina gaur paktatu dute Generalitatekoa izango dela presidentea, beraz eskoletan bozka normal eman ahal izango da, eta ayuntamentuak esango du minoria dela eta ez dela ezer egin. Ustot, komunak oso krisi handi bat zaten ari dela, hori parlamentuan ikusi zen, Kubilak hitz egiten duenean, Fatxinek
hitz eskatzen digu, ez esaten dio, hiru kanpora joaten dira, hau da, hautsita dagoen talde bat, eta nik uste dut horrik ustean lapixkoa zagertatuko denez, badago komunen erdi inguru bat joango dena, bai edo ez, baina botoa materiaengo, eta beste erdi da, ez da botoa materiaengo. El futur, vamos para, guazen etorkizuna bizkate guztia, bozkatu da, eman zagun daula partizipazio bat, parte hartze bat, azkeneko CEOk ematen zuen parte hartze bat eguneko 77. El último CEO da una participación del 67%, que yo creo que dejó a la gente así un poco diciendo. Bueno, yo firmo, Porque incluso daba un 67% de participación y un 62%, era al revés, no era un 62% de participación con 67%, sí, era un 67% de participación con un 62% del sí, ¿no? Bueno, primero, ¿qué porcentaje te parece que es el como mínimo necesario para presentarte ante las cancillerías? Al fin y al cabo eso se decidirá en 5 o 6 cancillerías. 2. Sí. Bueno, pues dos cancillerías que son las que van a tener que algún día forzar a España a que esto lo arregle de una manera como se ha hecho en otras, Quebec o Escocia, y como se va a hacer en la Nueva Caledonia dentro de unos meses, ¿no? ¿Qué participación te parece que os da a vosotros buen punch para empezar a tocar la puerta con más fuerza? Para que el golpe a la puerta, el knock-knock sea más fuerte que... Yo creo que el gobierno, seguint la línia de la unilateralitat, alde bakartasuna jarraituz esan du ez dagoela minimorik, berdin dio, zeren alde bakartasuna forzatu behar da estremo horretaraino, baina politikoki independentziaren aldarrikapena partizipazioaren arabera, bartartzaren arabera ez izango, baina politikoki argi dago 20% frakaso bat izango litzatekela. 40%, bueno, hemen ja partidu bai jokatu behar litzateke, eta 50 orakoa, ja Espainia galtzen du, ez? 50 gora, beraz, gobernuak eman behar du pausua parte hartza edozein modutako izan data. Zeren gobernuan argi dago bat, egitaten politikak erreakziora eramaten du. Rajoiek ez du erreakzionatuko. Rajoiek ez du erreakzionatuko ez badira gauze pasatzen, baina horregatik lehe bat bada, bozketa bat izango da, ondori batzuk izango dira, eta gero ikusiko dugu zagertatzen den. Hemen kontua urriaren bitik aurrera dago, ez? Zertatuko da urriaren bitik aurrera. Prozesu hori emanda, esplikatu guzu egutegia, dago bozketa, dago gero deklarazioa, ez proklamazioa, deklarazio independentziarena, eta hauteskunde batzuk. Eta gero prozesu constituyentea, ¿no? Se vota, hay una confirmación de los datos, hay una declaración de independencia, no la proclamación que parece se queda después del proceso, una declaración de independencia y unas elecciones, y de ahí sale un proceso constituyente. Meter unas elecciones ahora no se corre el riesgo de que baje, por ejemplo, a la mayoría, y una mayoría ahora ciertamente cómoda en el Parlamento catalán, que metas las elecciones ahora y no a final del proceso, o sea, no después de que se haya votado a favor de la nueva Constitución catalana, no mete un elemento que sí es verdad que si sale bien garantiza el proceso, le da fuerza al corres el riesgo de que no salga bien. Sí. Explícanos primero el tempus. Tal y como anirà la cosa és, en el moment en què es declara la República, la llei fundacional ja estableix una sèrie de canvis. Ja aldaketa batzuk finkatzen ditu, Puigdemont Republikako presidente izango da, estruktura, egitura aldatuko da, beraz, 6 hilabeteko prozesu bat hasiko da, eta prozesu honetan foro sozial konstituyente bat sortuko da. Forum honetan asamblea herrikoiak egongo dira, udaletxeak antolatuak, edukazioa, hezkuntza, osasuna, armada egongo den edo, zalako gaiak eztabaidatzen, ez? Metodologia konkretu baten arabera. Ez konstituzioa idazteko metodologia baizik eta eztabaida manen da. Ideia handien eztabaida. Eta hau vinkulante izango da, gero konstituzioa idazterako orduan ezingo du foro sozialak erabakitakoaren kontrako ezer idatzi. Crear la Asamblea Nacional Constituent. Beraz, a mi em semblen
innecesarias, pero es lo que han decidido. Nik uste dut hauteskundeak ez direla beharrezkoak, baina, horrela erabaki dute. Noski, onera llegatu ondoren, més perillos que ara, no sé si serà, no? Dakit, orain baino arriskutsuago izango den, ez? Dagoeneko dena gaindituko dugulako sentsazioa badaukagu, baina imaginatu Asamblea Konstituzionalen hauteskundeetan espainolistak irabaziko dutela, orduan izugarrizko kaosa izango da. O siga, hem guanyat en el moment més difícil... Momenturik zailenean irabazi dugu, aldarrikatu dugu Errepublika eta orain espainalistak irabaziko dute, ezin da izan. Hau da jendearen ideia. Baina berrin du. Sí, con gaseosa, experimentos sin gaseosa. Bueno, igual n'hi haurà unes eleccions al mes de març. Baina, maietzan, martxoan, egongo dira hauteskunde batzuk, eta hauek Asamblea Konstituentea sortuko dute, eta 6 bateko epe izango dute konstituzioa idazteko. Bukaeran, referendum konstituzionala izango da, herriak onartu beharko du konstituzioa, eta doan hauteskunde normalak izango dira Errepublikaren parlamenturako. Per tant, el procés... Beraz, prozesua urte bat gehiago luzatuko da. Nik ikusten dut, arazo bat errekonozimentu diplomatikoaren aldetik, zinorrek ez du errekonozituko Errepublika prozesu konstituzionala egiten den bitartean. Ikusten dut, arazo bat direla, baina ikusten dut sentsazioa badagoela, herriaren zati batek badu Jo soc Messi, tu. Messi sentsazioa, ez, nik edoze momentutan lau gol sartuko ditut eta listo. Messi izateko sentsazio hori ez, oso indarra handikoa eta boterea handituna sentitzen da jendea. Eta, urte bat, bi hauteskunde eta referendum bat. Urte berean, ez? Jende galdetzen dozkotan, urtearen bian zer, ez? Eta nik erantzuten dut, eta apirilaren bian, maiatzen bian, da ekainaren bian, errenta aitorpena inberdenean, zer? Errenta aitorpena. Edo Kataluniako agentzia tributariari, edo Espainiako ogasunari, alegia Monterori. La gente pregunta, ¿y el 2 de octubre qué suelo decir yo? Sí, el 2 de octubre y el 2 de abril, 2 de mayo y 2 de junio, que es cuando se hace la declaración de la renta. En esta primera fase habrá un impulso. El otro día se presentó ya existía antes la agencia tributaria catalana y hubo un acto para reforzar la idea de la agencia tributaria catalana y habló uno que era Montero, que dijo, recuerdo a la gente que la declaración de la renta en Cataluña se hace a la Hacienda española. En esta fase embrionaria, en esta primera fase constituyente, ya habrá un impulso, ya se le dirá a los catalanes la nueva legalidad. La nueva legalidad incluye también que la declaración de la renta, ahora, no dentro de 2 años, se haga ya a la agencia tributaria catalana, o va a haber un impasse de... No, és a dir, primera, Montoro fa trampa. Hasta con Montoro trampa egiten du. Por eso está en Hacienda. Sí. Horretirako Hacienda. Nik ez dut inoiz ordaindu Haciendari, Hacienda espainolari, jendeak gestoriari edo bankuari ordaintzen dio, ez da joaten Espainiara zerre mila. Zuk normal ordaintzen duzu. Molt important de evitar... Hemen badago oso prozesu importantea, pertsona individualak erabakiak hartzea egiten duena, ez? Errepublikaren gobernu izango da, bankuekin negoziatuko duena, dirua berari bidaltzeko, eta ez badidazu bidaltzen diruan erin, ofizinak itxiko izkizut edo zen gauza, baina hemen dagoen oiko trampa bat da, pertsona individualari mehatxu egitea, baina egiatan pertsonak ez du ezer egin behar. Urna jarriko izkiote adibidez referendumen eta individuak ez du ezer egin beharrik. Oskaman besterik ez eta ogasunarekin ere berdin. Bankura jango da ordaintzea eta jazta eta arazoa konpuntuko da beste toki batean. Bigarren puntua, independentzia prozesu gehienetan, ebizatu ditudanetan, lehen da biziko urteetan izendak kaosa da. Eta badago poblazioaren parte handi bat ez duen ordaintzen, baina ez republikaren kontrakoa izateagatik, baizik eta ongetatzen zaidan,
bueno, ginez ikustezte autua, libratzeko esperantzarekin, ez? Bigarren urtean, ja, eta hirugarrenean, ja, obligatzen zaituzte horrentzera, baina kaos hori existitzen da. Eta hori kontuan izan behar da. Ezin duzu prestatu alako egoera bat, normalitatea liatzeko lau edo 5 urte barru etorriko dela pentsatu gabe. Hendabizikoa, irailaren 27ko hauteskundeetan, Junts Pelsik 18 hilabeteek defenditzen zituen, ez? Independentzia prestatzeko 18 hilabete. Batzuk kontra egin zuten, baina bai, behar ziren ogasuna sortzeko alde batetik, adibidez. 18 hilabetetan ogasuna sortzea, bueno, ez dakite, norbatek esplikatuko nola egin duten, baina ze gertatzen da orain? Momentu hauetan dagoeneko nomina eta zerga guztiak, hau da, sektore publikoari, sektore publikoaren barne dagoen guztia, gobernua, udalak, unibertsitateak eta dena, hau dena, ja, bloke guztia, ogasun katalanera doa zuzenean. Beraz, ogasun katalanak badauka dagoeneko sarrera bat bermatuta, eta gainera legala da. Gainera legalitatea ezin da diskutitu. Gero enpresak ez duela ordainduko, renta etorpena ez da engarrantzitsua, da IRPF-a. Enpresak ordainduko diote hazienda ogasun katalanari? Bueno, nireak bai, eta ez dakite egongo den besteren bat, baina nik uste baietz. Beraz, zuk sektore publikoa bermatuta balin baduzu, sektore publikoa horrelako herrialde moderno baten garrantzitsua da. Beraz, hauek Kataluniako ogasunera ordaintzen bauta, beraz, hemen badago koltsoi bat. Ni lasenago zentzunetan, baina nik uste dut urriaren 2tik aurrera zerbait gertatu beharko dela. Beste puntu bat aurrerago. Prozesu hori eman da gero, ikusten duzu Katalunia autoproklamatuta estatu baten moduan, deklarazio eta gero proklamazio autoproklamatuta, diplomazioak koldarra dira, normalean oso seguro dira eta koldarra dira, eta aipatu ditugun 5 edo 2 diplomazio horiek oso koldarra dira. Ikusten duzu urte batzutan eotea limbo diplomatiko batean Kosovo orain dagoen bezala, aldeak alde, Kosovo ez da Katalunia, ez dauka Katalunian indarre ekonomikoa, ez da Katalunia daukan referentzialtasuna Europan, eta Bartzelonak daukan tirioien, baina mimetiko izan gabe ikusten duzu litekela urte batzutan Kataluniako Errepublika berria limbo diplomatiko batean 4-5 urteko inpas bat dekantatu arte diplomazia batzuk, dirua balen bauka limbo diplomatiko hori ez da txarra, daukazu limbo diplomatiko bat eta dauzkazu dirua, el diners. ¿Podrías ver? Ya sé que me estás entendiendo, me estás diciendo que sí. Sí, limbo se entiende. Sí, limbo y diplomático también. Entonces, ¿es posible un escenario en el que en 4 o 5 años después de la proclamación de la autoproclamación de la República Catalana entrarais en hasta que esas 2, 3, 5 diplomacias que por definición son bastante cobardes y arriesgan muy poco, estuvierais en un limbo diplomático en el que es un Estado, no es lo mismo que Kosovo, habla de Kosovo, pero Cataluña no tiene la fuerza, no tiene el tirón, no tiene la referencialidad que tiene Kosovo. Eso y los dineros, eso con los dineros, ¿te parece que es un escenario no solo posible, sino incluso aceptable, como escenario medio hasta que llegues a un reconocimiento internacional? Sí, yo creo que es el escenario... Hori izango dela normaltasunez topatuko dugunaz, Kataluniak egingo du gozat munduan inork egin ez duena, eta da independentzia proklamatzea modu pazifiko bat eta demokratiko batean estatu baten kontra. Hau da, egon dira paktu edo intun bidezko independentziak, baita independentzia alde bakarrekoak violentak, baina inoiz ez da izan independentzia pazifikorik beste estatuak onartu ez duenik, beraz ez dago aurrekaririk eta nik uste ezin dugula soluzio azkarra gertatuko denik itxaron, hori ez dugu espero behar, baina
una solució lenta de tipo diplomàtic, a no ser que arazoan modu mantsoan konpontuko dela diplomatikako, ez badu Espainiak hankasartzean dirik egiten, hankasartzean diak egiten baditu, datorren astean bozkatu gabe ere lortuko dugu. Aquest limbo serà un limbo real. Halako limbo bat izango da, erreala izango da, ez? Adibidez, ulertzeko errazan adibide bat. Errepublika proklamatzen denean, aldarkatzen denean, Rajoy joango da Europako Batasunera eta esango du bota zazu Katalunia. Baina galdera logiko izango da Katalunia Espainia da, bai edo ez? Bai, eta esaten badu, esango dioten nola nahi duzu Espainiaren zati bat kanporatzea. Ez esaten baduzu, bingo, ya está. Bueno, equival al reconocimiento, es un reconocimiento de facto. Errekonozimendu bat da, ez? De facto, errekonozimendu beraz, Espainiak ez... Oso zaila du, ez zuek Europatik kanpo gelituko zarete, baina nola? Begira, Brexita. Europatik alegitea ez da errazta. Katalunia bezalako herrialde bat dituen interesekin Europatik alegitea, nik ustez ez, eta 2008an ez Londres, ez Barcelona, ez egotea Europar Batasunen barruan hori ez. Zertatuko da? Y ya ni ha més que rumors en ese sentit, ziurraski, pues el dia que es proclame la independència, ziurraski, eixampleko pisu diskretu batean irekiko du Banku Zentralak, Europako Banku Zentralak zera bat, eta hor itunduko da, diskretuki. Frantzia zer egingo du adibidez. Frantzia izango da, benetan erabuzko duena azkenean. Borroka Europar Batasuna da. Uruguaik errekonozitzen baditu, oso pozio gora, baina ez hemen Europak, Europar Batasunak errekonozitzea da garrantzitsua. El combat real diplomático es la Unión Europea. Benetako borroka Europako Batasuna da. En el moment de la proclamació de independència, Europako Batasunak independentzia aldarrikatzen denean egora berri batean egongo da, ez? Tratatuak ez dute ezer esaten, itunek ez dute ezer esaten, eta ez dute ezer egin, beraz. Ez dagoenean itunetan ezer tribunaletan ireki beharko da prozesua, baina tribunaletako prozesua ez dago eta laburduko prozesu bat, oso prozesu zaila da. Eta bitartan zer gertatuko da. Atzo oso entrevista, oso elkarrizketa interesgarria eman zen Yanis Varoufakisekin. Galetzen zieten Kataluniari buruz. Katalunia Europa Batasunetik kanpo gelituko da, eta Varoufakisek esaten zuen, izan gaitezen serioak. Europako Banku Zentralak, Europako legedi guztiak saldo batean pasadu. Trump hauziak egin ditu Europako ekonomia salbatzeko, Europako bankuak salbatzeko zehazki. Arauei ez dio bat ere kausurik egin, beraz, gauza bere egingo du. Arauen gainetik pasatuko da, Europar Batasunaren kolapsoa ekideteko. Ez Kataluniaren kolapsoa. Espainiaren kolapsoak daukarazoa. Espainiaren kolapsoa, Europar Batasunaren kolapsoa izan da, beraz, zen gauza egingo du. Eta hau nola egingo dute? Bueno, egingo dute maila pal batean. Frantziaren kasua argia da. Rajoy Macron izango dio. Hau Errepublika matxinatu bada, ez itzegin bere egin, ez izan kontakturik. Macronek ez du kontakturik eginen, baina jendarmeriak ez du Mossuekin kontakturik izango? Bueno, nola ez. Izan ere ja badu. Atentatuen garaian, atentatuak izan zirenean, Frantzia Katalunia ikusten du hegoaldeko Belgika bezala, eta atentatuek Frantzian inpaktuan izan dute, zeren azken finean Frantzian atentatu potente bat izan du da. Ez, atentatu bat izan da Katalunian, eta baina egon da Katalunian erantzun zera.
indartsu bat, 3 egunetan naiz eta hilketak egon, eta bar hori eztabaidagarria izango da. Egun hauetan, Kataluniak eta Frantziak egin dituzte elkarrekin kontrolak, eta Espainiak ez du parte hartu hor. Pasatzen zinen mugatik, eta jendarmak eta Mossoak zeuden elkarrekin. Ez hori bakarrik. 5 egunetan zehar, jendarmeriaren webgunean eta bar, jendarme eta Mossuen argazkia jarri zuen 5 egunez. 5 egunez bakarrik, 5 egunetan ondorina diplomazia jaten da, eta Frantziak ez du embajadore bat bidaliko Kataluniara, baina jendarmeriak Mossuekin lan egingo du, hori seguro ez dute frontera libre utzeko. Nik uste dut beraz horrelako behe mailako diplomazia kontuak emango direla, baina horrek denak errepublikako indartu egiten du. Ez da presarik izan behar Bruselas bandera izateko hori, ailegatuko da. Tots els estats europeus, quan parlen així... Gauza bat, Europako estatu guztiak, Kataluniari buruz hitz egiten dutenean, gauza bat esaten dute modu positiboan, hau da, Katalunian aurre ikusteko moduko egora gertatzen dira. S'ha trobat amb tothom. Mai ha demanar res a ningú, sinó que ha explicat el que passaria. Si passa això, farem això, i si passa això, farem això. Beti azaldu da zer gertatuko den edo. Hau gertatzen da, aurre egingo dugu. Hau beste gertatzen da, beste egingo dugu. Eta horrek, Europako kantzilieretan sortu den sentsazioa da, bueno, Kataluniarrak zer egingo duten aurre ikusi dezakegu. Ez dute espektakularik montatuko, eta bar. I ara el missatge que està enviant la diplomàcia catalana és orain diplomazia katalanak bidalzuen mezua da, bueno, lasai ez duzue errekonozimenturik behar. Baina Frantziako seguritateak Mossuen esku dagoenean, beraz gehiago edo gutxiago errekonozitu. Baina parratuko dute, baina errekonozitu dute, zerrin barrute bestela. En la época de Obama dio una conferencia en Madrid, no en Barcelona. Madrid sobre política exterior americana. Y en las preguntas finales en Madrid le preguntaron, ¿qué va a hacer Estados Unidos cuando Cataluña se independice de una manera ilegal? Todo el mundo espera que en Madrid, para contentar a la audiencia, dijera, pues por supuesto sacaremos las empresas americanas, desinvertiremos y no sé qué. Y dijo, nos adaptaremos a la nueva situación. Porque estamos acostumbrados a tener empresas residiendo en zonas que eran de un Estado y ahora son un Estado propio, ¿no? Claro. Todo el mundo esperaba que dijera, ¿no? Y eso es el practicismo de la diplomacia. Claro, es que el mundo funciona así. Munduak horrela funtzionatzen du. Es un problema, es que España pensa que el món funciona... Espainia duen arazo da, pentsatzen duela munduak berak funtzionatzen duen bezala funtzionatzen duela, baina munduak ez du horrela funtzionatzen. Perdón, el mundo... Atzo, El Mundon, ez Le Mondon, betek eta El Mundon, Mardereko bersioan, zuk ikusten zenuen horri alde batean. Alde batean, enpresa amerikarrek Kataluniatik alde egingo dute. Giratzen zenuen horri alde eta esaten zen Amazonek Barcelonarikiko du zentru logistikorik handiena. Beraz. Es espectacular, por ejemplo, ikaragarria da. de Barcelona. Momentu honetan adibidez, Bartzelonako aireportuan ikaragarria da dauden nazioarteko bidaiak eta enpresa berriak eta galdetzen duzunean Perquè tots saben que quan tu eres un estat denak esaten dute, hi ha oportunitats, no? Estatu berri badenean, bueno, kolokatuko naiz bazka ere, ez? Denok badekitelako estatu berri badagoenean aukera daudela. Makroekonomia ederki da, beraz, kontu apokaliptiko hori guztia ez dauka zankazburu, baina hemen ezin dugu hankasartzerik egin. Bueno, pues això, no ser previsible. Bueno, adibidez, aurreikuspenik ez egitea, edo arropuzkeriak egitea, edo, bueno. Lo de la última semana del Parlament, aprovar les dos lleis de una forma Parlamentuan bilege modu azkarrean onartzea hori dago kanpoko iritzari begira egin dezakegunaren muga-mugan, ez? Ez zegoen beste modurek, formak ez ziren oso dotorak izan, baina ahal izan genuena hori izan zen. Baina hortik aurrera ezin gara pasatu, arazo bat izan genuko genuklako.
eta oso garrantzitsua gaina, bueno, diadak segituan tapatu zuela, eta batez ere el New York Timesek hirugarren notizia bezala azaldu zuela, Rajoyk alkate guztiak kartzeleratu nahi dutela. Bueno, atzerriko gobernuek... Un govern n'hi ha una cosa només a la qual té més por que un altre govern, que és a la pròpia opinió pública. Vale, gobernu batek beste gobernu bati baina beldurrandean hori dio, bere iritzi publikoari, eta hemen, bueno, Julian Assange, Varoufakis, eta adibidez, atzo Le Monden editoriala ikaragarria zen, esan ez, hemen errua Rajoyk dauka. Hau da, ez dira independentziaren aldi herriko, baina Europa guztiak esango du, zergatik ez dago referendum bat, eskuzian egin dute, zergatik, non dago arazoa ez, beraz presioa joango da... Mediokin ari garela atzo, Vanguardiaren azaltzen zen argazki handi bat, eta ikusten zen gurutzearen, ekizaren adarroso bat oso garbia, zen batek zuaitza zeuzkan, goitik egusteko aereon zaila zeon, baina beste honezokan dena oso garbiz. Argazki handi baten. Le está la Vanguardia diciendo a Rajoy una otra vez más en esa foto de primera en que se ve el mogollón de gente, porque ya han hecho una foto anecdótica de unos padres con una señora, mete toda una de las dos vías, la mete, le está diciendo una vez más la Vanguardia a Rajoy, oye, que no, que los que queremos ayudarte no tenemos aquí, o sea, no nos das margen para seguir ayudándote como sigas así. Está el conde diciéndole a... Sí, son dos cosas. Una aquesta... Hor zaude bat hau, desesperazioarena ez, ezin dugu Espainia defendatu ez baduzu zer egiten. Eta bigarrena da, azalpen praktikoa. Gudo familiak, Vanguardiaren betzadunak gauza bat daukargi, beti boterearekin. Hau, errepublikarra izan, frankista, demokrata, edo ezen gauza beti boterearekin. Eta nik uste du momentu honetan, Katalunian, izartan ezatan di batek, independentista izan ezarren, ikus sentitzen du, dagoeneko hasi sentitzen, boterea errepublika izango dela. Eta beraz, ezingo du ezer egin, gero errepublika honekin arazori sortiko diguna. Beraz, nik uste la Vanguardiaren kontua hor dagoela, ez? Dago transatlantikoa maniobratzen ez, bueno, ados. Hoy has venido aquí a la creme de la inteligencia vasca, por lo tanto, tienes a la audiencia cualificada del país a la que le voy a pasar la palabra. Galderak zuen galdera egiteko garaia da, eta ordua bada, ordu terdia makigu. Galdera esaten dudanean esan nahi du galdera ez tesi bat. Kontutan itzaldia berak eman behar du, ez zentzuleak badakit oso analista hon eta zorrotz bildu zaretela hemen, batzuk kuadorno eta guzti etorri dira, batzuk gaina diplomatikoak izan dako badaude, eta diplomatikoa betirako da diplomatikoa lehendakaria bezala, beraz, aurreko galdera. Ulertu da esan dudanean tesi eta galdera, ez? Buenas tardes. Acaba de citar el periódico La Vanguardia. ¿Qué nos podría decir acerca del periódico Cataluña? Bueno, el periódico Cataluña tiene un problema, digamos, personal. Badu, arazo pertsonal bat. Hau da, hemen egoera oso latza izan da, eta izan da, zuzendariak asmatu egin zuela atentatuen egunean historia bat. Eta oso latza zen, nik uste dut atentatuen igaro eta ordu batera txibatazo bat zegoela esatea, ziaren txibatazo bat zegoela esatea, edozen puntutatik ikusita ere irresponsabilitate handia zen, ez? Eta gero, erotu egin zen justifikatzeko, eta orduan paper hori jokatu zuen, ez? Un presunto papel de la CIA que ziaren ustezko paper bat atera zuen, segundu berdean ikusten zen falsua zela, imposible zela, eta gero bera bakarrik korapilatu da, zenez, hau, enkriptatuta zegoen eta orduan kako bihurtu da, bueno ez, honek ezin du horra funtzionatu. Honek periodiko hori bizkarra emanez egin zuen, langilei bizkarra emanez egin zuen, nik ezagutzen dut bertako langile batzuk ezagutzen ditut, eta hau, bueno, esango lukete hau falsua da, esango luketen langile hauek ez.
beraz hau berak egin zuen zuzendari orde batekin, eta nik uste dut arrazoi pertsonal batzuk daudela. Coincido con Enrique Hernández en muchos... Enrique Hernándezekin gauza askotan topatu gara elkarrekin, eta nik pena handia ematen dit ikustea zer gertatzen ari da periodikon. Nik uste dut papera galduta dabiltzala. Gara kuskera zeiten baitu zuen ikitzuliko, Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, parece que a raíz de los atentados los Mossos han tenido la posibilidad de recoger realmente una legitimación social bastante sorprendente. Y bueno, y ahora con esta citación última de 700 y pico alcaldes, ya hay un sector por lo menos, que son la gente de la CUP, que ha dicho que no se va a presentar. Claro, podrían presentarse y no declarar, ¿no? Ya eso está en su derecho, pero no se van a presentar. Entonces a los Mossos les va a tocar tener un protagonismo cada vez mayor. Para mí es uno de los interrogantes, o sea, ¿los Mossos qué? Bueno, para mí también, a mí todo lo que me llega, digamos, es que el gobierno es absolutamente consciente de que hay un proceso de provocación constante en marcha para romperlo por dentro y para romper las instituciones por dentro. Es decir, no es ninguna casualidad que se tome una medida tan antipopular desde cualquier punto de vista como intentar detener a 700 alcaldes y que precisamente eso se le encargue a los Mossos. Es una provocación, ¿no? Entonces yo creo que teniendo en cuenta que estamos creo a 17 días o algo así, lo que hay que hacer no es reaccionar emotivamente, sino reaccionar inteligentemente. Por ejemplo, cuando los Mossos como policía judicial, porque en este caso les llega, como sabéis, los Mossos son policía integral, por tanto dependen del gobierno, pero también de los jueces como policía judicial. Esta actuación no la harían como gobierno, sino como policía judicial. El mayor de los Mossos ha enviado una circular diciendo que ningún Mosso individual haga nada sin decírmelo a mí, sin decírselo a la Comisaría Central de Información. Y que en todo caso las órdenes directas las dará la Comisaría Central, lo cual ya da una clave de prudencia y aquí no hagamos ningún numerito. Yo creo que pueden acabar pasando cosas como por ejemplo fue la detención de la alcaldesa de Berga de la CUP, ya pasó. Los Mossos como policía judicial se les ordenó detener a la alcaldesa de Berga, que es una persona muy popular, y lo que hicieron fue pactar. Fueron a las 7 de la mañana a su casa, vestidos de paisano, con un coche de paisano. Ella tardó media hora en bajar y la esperaron abajo. La llevaron ante el juez en el coche, por supuesto, sin ponerle las esposas ni nada de nada. Es decir, sin agacharle la cabeza. Sin agacharle la cuando entraba en el coche, esa humillación que se hace siempre, ¿no? Es importante. Es decir, hubo un perfil bajísimo de tal, ¿no? Y luego hay una segunda realidad, ¿no? Que es que, lo de que Europa está en fase 4 no es broma. Ayer se paralizó media Barcelona por una amenaza muy seria en la Sagrada Familia. Los jueces pueden ordenar actuaciones a los Mossos, pero los Mossos tienen no solo el derecho, sino la obligación de decidir cuáles son más urgentes. Y por tanto yo creo que teniendo en cuenta que estamos hablando de un margen de 17 días, bueno, será complicado, porque no creo que sea fácil, será complicado, pero creo que se encontrará la manera de pasar este tema. Lo que es muy importante es no caer en la provocación. Hay que ser muy inteligentes en eso, ¿no? No caer. Ellos quieren una provocación, pues evitémosla, ¿no? Y a ver cómo. En todo caso, lo que se puede sacar de tu respuesta es que hay un control y hay una confianza en esa institución. Sí. Vale. A ver, yo creo, primero, yo siempre he creído, muchas veces se ha discutido sobre este tema, ¿no? ¿Qué harían los Mossos?
Yo siempre me ha sorprendido esa pregunta, ¿no? Porque es, ¿y qué hará la Policía Nacional? ¿No? Son funcionarios que cumplen órdenes y que además, por el hecho de ser policía, cumplen órdenes de una manera muy estricta, porque es su trabajo. Pero a mí siempre me ha sorprendido que alguien se pregunte eso. Los Mossos no hacen asambleas para decidir si van a detener a un tipo o no. Reciben órdenes jerárquicas de su comisario, de su mayor, o de su conseller, o de su presidente. Por tanto, yo ahí no veo ninguna... O sea, esta hipótesis de alguna gente, ¿no?, de que medio Mossos irían por un lado, yo eso me parece una película de miedo. Esto no va a ser así, ¿no? Y yo creo que además con los atentados España se equivocó de la manera más grave imaginable, ¿no? Porque, insisto en que podemos discutir la actuación de los Mossos, pero la sensación de la población fue: nos han defendido, y se ganaron un respeto muy grande. Y el comisario Trapero se convirtió en una especie de superstar, ¿no? Y además tuvo ese momento en que un periodista le dijo en castellano, no sé qué, y él dijo, y se salió, y dijo, pues vale, pues bueno, pues adiós. Y eso hay camisetas ya con el vale, pues bueno, pues adiós, ¿no? Claro, el propio comisario Trapero, en una entrevista que le hizo nuestra amiga Mónica Terribas en Cataluña Radio, llegó a decir la frase, decir, oiga, nosotros tenemos una gente que nos echa flores, porque el día de la manifestación hubo un momento Grándola Vila Morena, la gente aclamando a los Mossos, besándoles, echándoles flores, y hay gente que nos echa mierda, y dijo, nos echa mierda, ¿no? Bueno, a mí me pareció que era un posicionamiento, es decir, yo no te sé decir qué hubiera hecho Trapero hace un año. Te digo que hoy le va a costar muchísimo hacer algo contra la población de Cataluña, que vamos, que creo que lo veo casi imposible, ¿no? Pero ellos tienen que hacerlo bien, ellos tienen que actuar. Por ejemplo, esta mañana, cuando ha salido este tema, me lo han explicado, ¿no? Y digo, a ver, si ya aprobamos la ley del referéndum y dice que ninguna normativa se puede poner por encima, y yo estoy publicando los anuncios, ¿por qué los Mossos tienen que ir a detener? Entonces la explicación ha sido muy clara, dice, es que están actuando como policía judicial. Por tanto, no están actuando a las órdenes del gobierno. Por tanto, hay que respetar hasta el día de la proclamación de la República que los Mossos hacen ese trabajo. O sea, tú no puedes, cuando estás a 17 días de ganar, no te puedes echar al monte. Lo tienes que hacer bien. Sería una irresponsabilidad gravísima en este momento cargarte todo por un subidón. Ahora calma, tranquilidad, los que tienen el problema son ellos, es Madrid, y nosotros, cada hora que pasa es una victoria, ¿no? Yo creo que esta es la mentalidad en la que se está moviendo el gobierno y la mentalidad que creo que es la correcta. Beste galdera bat, responde en català, la propera. La propera pregunta responde en català. Perdó. Beste bat, bai. Bai, micrófono, Sí. Es un diplomático también, el que va... Ah, no, beste bat, vale. Ni ez naiz diplomatikoa, Ez. Albarin badet etxean bai, baina bestela. Hitza eskatu duna. Bueno, te ha preguntado antes, Marcelo, que, bueno, pues en caso de que no dejen votar, ¿qué pasaría? Y bueno, has despachado la pregunta con la hipótesis de que la Guardia Civil no tiene nada que hacer, que no va a poder impedir. Bueno, no sé, yo por lo menos no lo tengo tan claro. Yo creo que mucha gente tampoco. No haría falta que recogiera todas las urnas, o sea, bueno, quizás sería suficiente con que en algunas poblaciones importantes se interviene. Yo no sé cómo, pero no sé, yo tengo la impresión de que el gobierno va a poner toda la carne en el asador. Si puede, va a evitarlo para que no haya una movilización o lo que sea, pero no sé. Por otra parte, luego me ha parecido que decías, si, salvo que el gobierno español cometa un error fuerte, y entonces igual ni se votaría. No sé si has dicho eso me ha parecido entenderte. Entonces, bueno, no te pones ni en la tesitura de que haya un impedimento, porque por otra parte confiáis mucho... Acabo, esta tesirik, confiáis mucho en la practicidad de Europa una vez que se declare esto, pero la practicidad de Europa también es, si la Guardia Civil va e interviene, habrá artículos editoriales de Le Monde en contra y tal igual, pero quizá también acepten
esa intervención, o sea, pues con una mala imagen y tal, igual no sé qué, pero bueno, pero mala imagen hasta 15 días. ¿Entiendes la pregunta, no? Entonces, la pregunta se retomaría a la de Marcelo. Bueno, si no te la planteas como hipótesis, me respondes igual. Si te la planteas como una ligera hipótesis de si la gente saldría o no saldría, todo eso que se plantea, bueno, ahí va la pregunta. Va, en català? Català, sisplau. A veure, el problema de retirar urnes és un problema pràctic. Necessites uns milers de guàrdies civils. Milaka guardia zibil behar dituzu. I si la població defensa les urnes, eta poblazioak, herritarrak biztanleak urnak defenditzen baitu, guardia zibil kantitate bat behar da, ezin dutena desplegatu eta ez da operatiboa eta gainera azaldu da dagoeneko, edo gobernuak azaldu du, urna bat erretiratu gabe gelituko balitz, urna horren emaitza izango litzateketla balidar. Guardia zibilak daukeen arazoa da, denak kendu beharko lituzkela bere estela, urna baten emaitza izango litzateke emaitza, beraz, guardia zibilak arazo bat dauka. No, porque, no. Una formulación muy interesante, muy imaginativa, muy no sé qué, pero vamos, no solamente con que no son las urnas, simplemente con que retiraran el 20% de las urnas, por ejemplo. Sí, pero la consecuencia política sería... Baina ondorio politiko oso larri izango litzaketeke Espainiarentzat. Beraz, beraiek mehatxu bat egiten dute, gobernuak beste mehatxu bat, bale, gure... Arazoa ez da referenduma. Gaur egun... El Parlament de Catalunya podria proclamar la independencia... Kataluniako parlamentuak oraintxe bertan aldarrikatu lezake independentzia, hauteskunde batzuk irabazi zituen, programa independentista batekin eta esan dezake bozkak balidatu zuela emaitza hori. Erreferenduma egiten da nahi delako, zeren 50%era aliatu etzelako, pentsatzen delako, berriz ere baliatu behar dela, baina legalki inork ezin du ekiden bihar bertan independentzia aldarrikatza. Espainiak urnaren bat kentzean saiatzen bada, parlamentuak independentzia aldarrikatuko du, eta Europarentzako kaosa berdina da. Ez da referenduma arazoa, baizik eta independentzia aldarrikapena. Dona un pas que no se sap cap on va, no? Per tant, arazoa da, lurralde batek inora edo nora doan ez dakigun pauso bat ematea, beraz, nik deskartatzen dut osotara erreferenduma ekiditeko saiakera hori. Nik uste dut gaur, bihar eta bar, ez dakit imaginatzen zer ikusiko dugun, ez? Gauza ikaragarriak, baina nik uste dut erreferendum egunera legatu bitartean Madrilgo eskuin muturrak Rajoien kontra egingo duela, Katalanen kontra beharren. Eta Madrilen arazo larria izango dute Rajoi, Aznar eta barren artean, beraz, komplikata izango da, nik ez dut ikusten, ez nik? Bai. Nik oraintzen, azkenengo esaldi horri lotuta, zuk begiratzen duzu eskuin muturra espainola, Rajoiri esango lioke ez dakik zer eta euren arteko borroka. Nere kezka, eta hor pizkat, Deabruren abokatua eginez, momentu honetan, nere kezka da Espainiar ezkerra, balego, hor nunbait, haiek izango dira gure etxai amorratuenak, eta zuen etxai amorratuenak dutarik ez. Zeta horiek esan dute garai batean, eta badia dokumentuak, sinadura mordo batekin, autodeterminazioa onartzen dutela, bai Kataluniari begira, bai Euskal Herria begira, eta bai Galiziari begira. Hori dena ahaztuta dago. Eta orain, sinatzaile batzuk ere kontra daude argiki, eta badira ja publikazioak, non garbiki esaten dute Kataluniak egin duena hori ez da onargarria. Beraz, ezker espainolaren atakea, izango da, eraso oso bortitza. Nere galdera da, zer egin dezakegu guk, lortzeko, nunbaiteko laguntza zuen alde, jakinda, zer aldaketa egin dute espainolek garai batetik gaur daino, garai batean autodeterminazioa
erabat onargarria dela, gaur egun, inundikan ere Kataluniari begira, nola lortu, orain, holako salaketa Euskal Herritik esate baterako, salatzeko Espainiar ezkerra. Eta gure baitan dagoen holako jendea hildortatik daudenak. Planteado el papel de la izquierda española que hace que Famol Sanz estaba a favor del derecho a determinación de Galicia, Euskal Herria y Cataluña, y una parte importante de izquierda española está ahora en contra del proceso catalán, ¿no? Plantea que se podría hacer desde Euskal Herria para superar eso. Bueno, a ver, yo creo, primero, claro, lo de la izquierda española es de pena. Espainiako izquierrarena penagarria da, nik uste oso argi dagoela hori ez. Ay, perdón, se me había olvidado ya. No, sí, seguís, ¿no? De que eran penadas de pena, ¿no? Nik uste penagarria dela. A estas alturas, el presidente Puigdemont... Catalán. L'altre dia el president Puigdemont va dir una frase... Lehenko egunean Puigdemontek esan zuen esaldi bat oso argia. Tothom que està contra el referèndum, erreferendumaren aurka dagoen guztia, de facto, y ya está. Rajoyek lideratzen duen koalizio baten alde dago, beraz. Bueno, yo creo que... Podemos ere horregotea, ezkerraren ikuspegitik penagarria da, nola da posible ez, baina ez zagunaztu, azkeneko 3 hauteskunde Espainiarretan ez dela ezkerreko gobernurik osatu, ez dutelako nahi izan asumitu referenduma. Nahiago izan dute, Rajoyen gobernu bat asumitu, referendum bat baino. Eta frankismoko eran bai, munduzako nartzen zuen, baina... Una prova material nik uste dut hori dela ezkerraren ezkerra galduta dagoenaren proba bat ez. Ean horregatik azaltzen dira, nola den posible. Mariano Rajoyek zeireun ustelkeria kasuren ondoren, ez dakitzen bat iztiluren ondoren presidente izaten jarretza hori nola da posible. Espainiak momentu betan galetu behar lukez, Espainiar nazioak esan nahi dut, ez zuek ez zuk. Nik uste Espainiar nazioak galetu behar duela, galetu harrela bere buruari, hau nola da posible, ez? PP hau, horrendik ere boteran egotea eta zein kompetentea den Espainiako ezkerra alternatiba bat planteatzeko. Bizio, jonpar dugu azkeneko galdera, Carmelo da. Beste bat, Cristina, txemizkate. Besterik bado? Ez, bueno, Carmelo. El anterior diplomático, este también es diplomático. Eskerrik asko Martzelo tituluengatik. Jarraitu zabur bat berak orain esaten zuen aritik, baina zehazteko esenatoki konkretu bat, ezta. Bueno, biztan da orain arte prozesbaren aldeko nolabait esan koalizio politiko nagusia, Junts pel Sí eta gero KUP ere aliatu bezala bere gora berakin, baina agertu dela hor bloke bat egon da, eta kontrara erreferendumaren aurkako indar politikoak ere blokean jokatu dute. Da oso adierazgarri izan da esate baterako azken bi botazioetan parlamentoan blokean nola atera ziren, atera ziren, eta nola diskurso batzuk, Kuskubiela da nola ditzen da hori da, horrek egindako diskursoa PPkoek eta zera ez da txalotu egiten zuten modu gamorratuan da bar. Hor bi bloke zeuden. Bueno, urriaren 2tik aurrera zer espero du berak bloke horiek bai alde batean zenbestea mantentzea eta adibidez erreferendumaren aurka egon diren agia behin erreferendura egin ondoren ardezakete estrategia berbera eta jarraitu adibide bat emateagatik, Venezuelan gertatzen den bezala badago prozesu konstituziogile bat, baina gero kontra daudenak blokean jokatzen duten modu insurgentean horren kontra eta bar. Nola horri ikusten du berak hori, esenatoki hori? Edo aldiz gerta daiteke nolabait esan sistema politikoaren berrantolaketa bat estatu katalanaren inguruan? ¿Qué previsión haces hace un reflejo de que hay dos bloques en el Parlamento, que es el bloque por la independencia, que sería la suma de Junts por sí más la CUP, y luego está el otro bloque que está en contra del referéndum, que será el resto del Parlamento, que son los mismos que el día de la votación del referéndum abandonaron el plenario.
¿Qué actitud prevés que van a tener después del referéndum? ¿Van a seguir los dos bloques? ¿Va a haber, no va a haber cambio en ese panorama político? Y hace una comparación con lo que está sucediendo en Venezuela, que es la creación de una asamblea constituyente, y la asamblea anterior, o los partidos de la asamblea anterior, están en una actitud muy dura, muy de calle, muy de manifestaciones. N'hi ha una diferència que és el referèndum. Gozberdintasun bat, eta da referenduma, ez? Si al referèndum només vota sí... Referendumean, baizkoak bakarrik ematen badu botoa, hori arazo bat. Si al referèndum un 30% de vots euneko 30 balin badazezkoa, arazoa dute alderdiek. Perquè jo me trobo cada dia gent de partits del no que m'estan dient i jo per què no puc votar. Imaginatzen dut, ez ezkoaren aldeko alderdietako jendeak pentsatuko dela zergatik ezin dut botoa eman. Venezuelarekin dagoen diferentzia da, politiko profesionalek ez dietela oinarriari, herriari erantzuten, adibidez, oso interesanteak pasatzen adibidera, Partidu Sozialistak gaur egun badituzte hiri garrantzitsuetako alkateak esaten dutena. Nik ez dut parte hartuko referendumen, baina Generalitateekin egin dudan itun bat publiko egiten dut, eta horrela Generalitatea arduratuko da urna jartzeaz. Eta zuk publikoa egiten duzun bitartean urna jartzearekin adosa dela esanez, beraz alderdiaren ezezko hori hankaz gora hartzen zu. Beraz, hemen garrantzitsua da, behiratzea zertatuko litzateke ezezkoak parte hartzen bali madu. Zeren orduan, oso normala litzateke ezezkoaren aldekoek alderdiak akusatzea baiezkoaren garaipenaz, ezezkoak ez dituztelako animatu boto emanatera. Beraz, nahiz Koskubielak egin oso hitzaldi penagarria egin eta bar, nik uste dut desberdindu dela, alde batetik dago Ciudadanos PP blokea, eta beste blokea da PSS eta Komunena. Hori, Komunena artean, barruan, ez da batere argia egoera. Koskubielak hitz egiten zuen bitartean, beste erdia kanpora atera zen. Eta ez ziren parlamentutik atera ezezkoaren blokea egin batera. PSSek baita ere, arazoak baditu ez, gero eta gehiago, orain hasi arazoak izaten, alkateak esaten hasi direlako gauzek. Nik galdetu nionean esaten zuen izeta oso nahi galetuko da sextan, baina nik nire herrian alkate bezala baditut 10.000 pertsona esanez faxistan ez dela bota ematen ez ustagatik, beraz ezezkoa ezpada, PP eta Ciudadanekin ezin da ezer egin, Komuns eta PSSren artean horri izango da, egokituko dira pixka zeren ez dago zentzurik. Gaina errepresioa gero eta gorragoa izan, eta zailagoa da Komunentzat eta PSSrentzat represio horretan parte hartzea. Esan dute, mehatxatutako alkate guztiak kontzentrazioa eginen dutela San Jaume plazan, Oarrez bilari esanez, berein bilatortzeko, ez? Alkateagoen artean badaude, PSSko alkateak botoa ematea erabaki dutenak. PSS egingo du, Guardia Zibila txalotu PSSren alkate bat eramaten duen bitartean, ez da inerresa ez. Azkeneko hitza, Cristina? A mí me gustaría, buena tarde, me gustaría saber qué crees del papel que ha jugado la CUP en el proceso. De alguna manera, el hecho de que Artur Mas pasase a un segundo plano, ¿no? Algo provocado por la CUP, que marcó un punto de inflexión en este juego. Y una segunda pregunta, ¿qué es lo que va a pasar con esa fórmula híbrida que es Junts pel Sí? A partir de que se proclame la independencia. Sí, no habíamos hablado de la CUP, que es muy importante. Tengo una llamada aquí de David. Ahora sí que está cabreo porque no os hablo de la CUP. David, ahora. A ver, no, la CUP,
Sobre la CUP, o sea, primero, son extremadamente importantes. Kuperi buruz ikus dezagun, bueno, oso garrantzitsua dira, nahiz eta 10 izan, zeren independentismoaren tradizio historikoa bereik daramate, ez? Bigarrena, egiten ezker eredu berri bat horrezkatzen dutelako. Jendeak esaten denen ezker berria, ezker berria ez da Podemos izeneko partidu jerarkiko bat, baizik eta KUP. KUP bai da modu diferentean funtzionatzen dutena. David Fernandez bezalako pertsona badaukate mundu guztiak bota emango liokena, baina nola hauteskunde batera bakarrik aurkeztu daiteken, beste kendu egiten dute, ez? Beraz, hauek bai egiten dute, bereik nahi duzegonez, bereik ezker berria ezala egiten dute, eta horrek balore handi badauka. Parlamenteko aritmetika gainera giltza mandiate, eta orduan izugarrizko balia dauka. Sobre todo en la medida que tienen que estirar batez ere tira egin barutelako Junts pel Siko sektore ezkorrenetatik, sektore moderatu horietatik. El famoso tema de Mas es un tema Masen gaia que se explica a posteriori muy bien, pero que no es tan así. O sea, el problema de la famosa asamblea de Sabadell no era que querían tirar a Mas, era que había un sector de la CUP que quería acabar con el proceso, que es diferente. Es decir, dentro de la CUP había grupos para los cuales la independencia no era lo importante. Y estos grupos llegaron a mandar de la CUP. Y un poco lo que ocurrió fue que hubo un momento en el cual la presión de mucha gente, yo por ejemplo escribí un editorial que me valió tortazos de la CUP por todos lados, pero luego me he encontrado mucha gente de la CUP que me lo agradeció porque le sirvió para entender la jugada. O sea, dentro de la CUP, el sector más extrema izquierda, para él la independencia no es importante. Y por tanto se podían haber cargado el proceso tranquilamente aquel día. Por suerte se llegó a aquel empate mágico que nadie nunca entenderá y bueno, y la situación se recondujo y aquí sí que la presión era tan evidente que Mas tenía que apartarse, que eso yo creo que fue positivo para el proceso. No olvidemos, sin embargo, que Puigdemont es nombrado a dedo por Mas. A Puigdemont no lo nombra la CUP, lo nombra Mas. ¿No? También esa visión de que Puigdemont aparece porque... Bueno, es mucho más complicado que eso. Yo creo que hoy la CUP está haciendo un papel fundamental porque están metiendo presión en la sala de máquinas, a veces, por lo que me cuenta la gente de Junts pel Sí, un poco excesiva, pero bueno, es que es su papel, ¿no? O sea, por ejemplo, el miércoles pasado, cuando se aprobó la ley de autodeterminación, Junts pel Sí decía, oye, ahora no vamos a meter 15 horas más de debate para aprobar la ley fundacional de la República con este follón y tal, y la CUP dijo, o lo hacéis o nos vamos. Y por tanto, yo creo que eso es muy positivo, ¿no? Y yo en ese sentido veo una evolución muy positiva de la CUP, que claro, ahora también se tiene que entender a la CUP. O sea, tú vienes de Convergencia como la burguesía, los fachas, no sé qué, y tienes que trabajar con ellos. Tampoco es fácil. A mí me parece que objetivamente hoy, pues lo que representa Puigdemont no es lo que representaba Mas, e incluso lo que hoy representa Mas no es lo que Mas representaba hace 5 años. Y por tanto, me parece que en ese sentido todo el mundo le ha puesto racionalidad, ¿no? Y yo creo que aquí la CUP es muy importante y además plantea debates que nadie plantea. Uno de los precios de la independencia es la territorialidad y hoy la CUP está abriendo campaña en Valencia, en Perpiñán y en Palma. Por tanto, yo solo puedo aplaudir cuando hacen eso, ¿no? Junts pel Sí, yo es la apuesta que no me atrevo para nada a decir nada. Por una razón, Junts pel Sí siempre se concibió como un instrumento para ganar el 27S y recordar que la tesis era se gana y se proclama la República. No había la tesis del referéndum como paso intermedio. Por tanto, era ganamos, proclamamos la República. Ahora, al aparecer el referéndum y todo el proceso constituyente, eso se alarga. Y hay 2 elecciones más. Había una guerra partidista e incluso personal
Puigdemont, más que Puigdemont, más Junqueras. Puigdemont no tanto. Y Junqueras quiere ser presidente de la Generalitat o de la República, cosa que a mí me parece absolutamente lógica y comprensible. Yo también querría. Entonces, claro, la situación se solucionó en parte cuando Puigdemont, con una gran habilidad política, que creo que fue el momento donde todos vimos que eso iba muy bien, convocó la moción de confianza y anunció que él no se presentaría a las elecciones. Es decir, le dijo a Junqueras, tú serás el presidente. Vale, pero ahora ¿qué pasa? Que al haber acordado este nuevo modelo, en el cual hay elecciones al marzo, cada vez se oye a más gente decir, o sea, al marzo este tío no se va a presentar, cuando todo el país está diciendo que es el mejor presidente que hemos tenido. No se puede presentar como Junts pel Sí, pero tampoco como Convergencia. Y Convergencia tiene que presentar a alguien que no atrae ni la mitad, ni una décima parte de lo que atrae Puigdemont. ¿Qué sentido tiene eso cuando nos estamos jugando todo, no? Entonces yo, que hace unas semanas te hubiera dicho, no, a las elecciones va Esquerra y Convergencia cada uno por su lado y Puigdemont se va a su casa, empiezo a tener dudas de que esto vaya a pasar. También veo una actitud de Esquerra, claro, quieras que no, estar aquí luchando cada día borra algunas manías, ¿no? También veo una actitud de Esquerra mucho más suave. Lo que veo muy claro es que Puigdemont no quiere presentarse de ninguna de las maneras y costará mucho convencerlo para que se vuelva a presentar. Pero yo ahora diría que más, me parece que se encontraría algún tipo de fórmula. Por ejemplo, yo no creo que a Puigdemont le molestara nada ir de segundo de Junqueras, por ejemplo, o hacer un proceso interno de votación, unas primarias. O sea, si el problema al final es quién es el presidente, si tú tienes un instrumento que te ha llevado a la victoria, te lo vas a cargar cuando además probablemente PSC, PP y Ciutadans vayan juntos en Junts pel No. ¿Qué sentido tiene? ¿No? Entonces yo aquí me parece que aún es muy pronto para saber qué pasará. Galdera asko gelditu zaizkigu disko gogorrean, baina bukatu behar daukagu. Bakarra, azkena, barkatu. Euskal Herria zertan da horrek aipatu dunarik. Galdera da, baldezue, prozesu guztietan Euskaldunei buruzko eman dezake laguntzai buruzko espektatibaren bat, edo jabe azterate hemen Euskal Herrian ez gaudela bene-benetan bete-beten deno zuek ari zeatenen alde, baizik eta badala indarra badago, baina ez behar bain beste agian, niretzat. Jabe azterate behar bat zuek gainenia zaudeteno, jabe izango zeate hemen gertotzen ari dan indarra bertzaren artean. Zer dagoen. Baina herriak, baldu Euskal Herria buruzko espektatibaren bat jatorra, edo herri idíliko hartzen duten, edo ez duzu gehiagi kontatzen gurekin. Baldo alde hortatikan zer esanik edo. ¿Qué expectativa tenéis qué esperáis de Euskal Herria? Ella decía, bueno, pues los agentes políticos, o en tu caso mediáticos, pues ya sabréis lo que está pasando más o menos, pues sí, un poco la masa, la población es consciente pues de que aquí hay bastantes reticencias a ayudar por algunos sectores, por otros no, que tampoco hay una unidad de acción clara a favor de Cataluña. Bueno, yo creo que aquí se mezclan diversas cuestiones. Obviamente... Catalán. Obviamente. Argi dago. Els països catalans sempre s'han sentit pròxims a Euskal Herria per motius de tot tipus. Països catalans oso hurbil sentitu da Euskal Herritik, ez? La proximitat entre els terrenys, entre els països catalans i Euskal Herria, això no va estar pròxima. Hurbiltze hori alderdi guzitan, hori ez da sartuko. Crec que molta gent entén que la situació política vasca Euskal Herriko egoera politikoa oso komplikatu dela oraintxe bertan, ez? I de la mateixa manera eta modu berean
Eta garai batean, alako baskitis bat Katalunian zegoen bezala, gaur egun bari duri, katalan aitez bat Euskal Herrian, ez? Eta segurazki ez da ez bata ez bestea. En general, n'hi ha una sensació trista i enfadada tristura sentsazio badago, PNV-ren paperarekiko. Ho dic amb el màxim respecte. Errespetu guztiarekin esaten dute, ni ez nesartuko euskal politikaren kontuetan, baina Kataluniatik ulertezina da PNV estiga siguen un dels suports de Rajoy. PNV Rajoyren makulu bat izatea, no perquè ells puguen obtenir beneficis. Ez beraiek onurak lortzeko hori legitimo da, baizik eta iruditzen zait oso evidente dela Rajoyek PNV erabiltzen dela Kataluniaren kontra, hauek dira honak, ez? Eta jarrera hori esan molestatu egiten digu, baina zertatzen da, ez? Ara, jo crec que sí que se té molt la sensació de que des d'Euskal Herria... Adago la sentsazioa, Euskal Herrian, Euskal Herritik interes handiarekin ikusten dela Katalunian gertatzen ari da, badakigu badagoela... Zera hondi bat, Samemesin igandan gertatutakoa adibidez Bilaboben publikatuaren ikaragarrizko poza izan duzen, Samamesen gertatutakoa. Horre, Samameseko hori mugitu zen, bueno, polbora bezala. Baina badago, lako kontzientzia bat. Komplikat en el moment polític actual basc. Komplikatu dela, momentu politiko honetan, gauza hondirik itxoitea, ez, Euskal Herri solidare, elkartasuna bai, elkartasuna espero dugu, herrien artean ez, represioa gero eta handiagoa alde momentu honetan, eta iruditzen zaigu elkartasuna bai izatea, ikusko dugu larun batean zegertatzen manifestazioa. Eta nik esanen nuke hortik aurrera ez dagoela handirik, badago kontzientzia bat ala ere, ez? La independencia de Cataluña será una bomba. Kataluniaren independentzia bomba atomiko politiko bat izango da. No es cuestión de imaginar qué pasa. Kontua ez da imaginatzea ze gertatuko den Katalunian independentziaren ondoren, eta ze gertatuko da estatuan independentziaren ondoren, ez? Zeren sinista estatua bere hortan jarrituko dela oso zaila da, ez? Eta argi dago post-independentzia honetan badela bi territorio oso garrantzitsua bat Països Catalans gainerako herrialdeak non badauden prozesu soberanista batzuk eta horrela, eta Euskal Herria argi eta garbi. Horiek dira ondoren fokoa herriko den lurraldeak, eta beraz, Kataluniako independentziaren ondoren, egun hautan esan da, ez? Perquè han vist el que ha passat amb els Mossos... Ertzaina retiratu eta bar, Mossoekin zagertatzen ikusi ondoren, edo kontzertu ekonomikoak... Pot ser inesperada, jo no tinc ni idea. Kontzertu ekonomikoan kontraietza, ez dakik zagertatuko den, ez? Erreakzio espainola ez dakik zen izango den. Baina badago kontzientzia bat, Katalunia ez dela inoiz berdin izango, eta Estatu espainola ez dela berdin izango. Estat espanyol, que ja no és el mateix, si d'alguna manera Katalunia pot contribuir a Euskadi. Kataluniak ez dutan Euskal Herriaren askatasunerako zerbait egingo balu, harritxoa jarriko balu, hori bat izango litzake. Eta Vicent, moltes gràcies una altra vegada per parlar amb nosaltres, un plaer per nosaltres invitar-te i força i endavant.